Egunon, pilotazale guztioi, iritsi da egun handia, Antiboko txapelketako 74. Edizioko finalak. Gaur goizean goizeko 9:00 ireki dira ateak, lehenengo sarrerak saltzeko, eta jende asko etorri da ordu hortako. Orain dela minutu esentetik frontoia beteta dakagu, eta jendea gogoz finala bat ikusteko. Horatu, 3 final dazkagula. Hasiko da emakumeen eskuz banakako partidarekin. Berriko gorriz eta kamiseta gorriz ere. Finala ganez ere ikusten dugu, guain ikusiko duzue. Kamiseta gorria eta urdina dakagula, abizen ere atzean, eta Leire Garai Amaia Aldain aurka, gero Promesetan Beñatzu Bizarreta eta Unax Landa, Unai Amiano eta Eneko Belokiren aurka, eta bukatzeko Josu Igoa eta Antxona Pezetxea, Aingeru de la Fuente eta Josu Iruritaren aurka jokatuko dute 3 final eder, 3 final ireki, eta hemen ikusten ditugu berotzen, partidoko pilotak probatzen, bai Leire Garai eta bai Amaia Aldai, eta hoxe, emakumeak final aurrekoetan hasi ziren jogatzen. Leire Garai Miriam Arraizari irabazi zion, eta final aurrekoa irabazi zion, eta gertatu zen Amaia Aldai Madalen Etxegaraien aurka jokatu behar zuela, eta ezin izan zuen etorri, eta sailkatu zen, aurrelari bizkaitarra. Hemen ikuste ditugu datuak, Leire Garai, Gasteizkoa, 19 urte, 2003an jaioa, Zaramaga taldekoa eta aurrelaria. Eta bestetik, urdinez, Amaia Aldai, Dimakoa, bizkaitarra, 22 urte, 2000 urtean jaioa, Lea Ibarra taldekoa, eta hau ere aurrelaria. Bi pilotari soera sokorrak, bi uste zaie tantoaren ekimena eramatea, eta Leire Garairi egin diogun elkarrizketa atarikoa, jarriko dizugu oraintxe. Leire, egunon, Antiboko finala, nola jundia egun hauek? Ondo, bastante lasai, saiatu naiz asko pentsatzen, bai egon naiz partidu batzuk ikusten Amaianak, holan pizkat ikusteko nola dabilen azken aldian, eta pozik eta ilusio askoz. Osea, taktika prestatzen, ez? Bai, azkenian bakin nola jokatzen duen, baino etapak daude, eta azken partidu horiek ikusi ditut, eta pasain urteke bengo partidua bai, eta hori taktika pentsatzen, hori. Final aurrekoa irabazita geho, egin dezu entrenamenduren bat, edo zehose? Bai, egon nintzen, atxo indituntako berriak, eskubian, azkenean semifinaletan eskubiz ez nun asko gozatu, erdian asko utzi nitun, eta otako berriak inditut, atxo egon nintzen pizkat probatzen frontoian, eta ea gaur zelaz. Nola jun daiteke partidua, klabeak? Nik uste, sakeak duenak min asko indezakela bere jokoarekin, azkenean nik uste joko oso desberdina dakagula, Amaiak indar asko dauka, atxera asko botatzeu, eta gero nik beti saiatzen aurrean tantoak bukatzen, eta beraz partidua bere esparrura eramaten duen horrek nik uste irabaziko duela. Eskerrik asko Leire, da zorte hon. Eskerrik asko. Hortxe Leireren hitzak, partida hasi aurretik, gogo askorekin etorri dela Gasteizko pilotaria, eta prestatzen, txistulariak izango ditugu, eta mentxe ikuste ditugu erotzen, eta gurekin dugu Asierra partiden kontakizuna ere
analisi teknikoekin eta kontatzeko. Oraintxe entzungo duzu bere atxa. Egunon, Asier, zemuz? Ondo, mentxe, ja azkeneko guna, gogokin egia esan, nik uste finalak oso politak gehatu diala, benetan merezi guenak iritsi dela finalea, eta nik uste 3 partidu polita azkola horretik. Bai, hemen lehenengo partidua, Amaia Aldai eta Leire Garai, kontatu dugu Amaia Aldai zuzenean finalea selkatu zala, Madalen Etxegaraik ezin izan zuen partidoi jokatu, eta Leire Garai Miriam Arraizari hemen kontatu genuen, ez? Ze nolako partida, nola ikustezu bi hauen arteko lehia? Bai, esan dezun bezala, semifinaletan Etxegaraik ezin izan zuen jokatu, sukarrak intzeolako, antolakuntzatik ezan zuten azkeneko orduko baja hori beste pelotari batekin ordezkatu, baina, alare esan lehike, txapelketa hau presentatu zanen, Aldai favoritoen hartu intzeola, bai finaleako eta baita txapelerako ere, eta, ez dakik zen maietan itxidan, ez diolako ikusi semifinaletan, baina, seguru maila honen izango ala, eta Leiren kasuen aldiz, ikusi genuen ez, semifinaletan ze joko erakutsi zuen, eta gaurkoan ere sorpresa emateko gai dela. Bai, hoxe, bi pilotariaz kontatzen eginan, erasokor, tantua egiteko ziur edo juten dira ez, tantua egitea, eta bi pilotari oso erasokorrak ez, behintzat espektakula ikusiko dugula pentsatzen dut, Asier. Ba, nik uste baietz ez, nik uste jende ikusi nahi pelotari mota diela ez, pelotari gustagarrik, arriskatze eta igual Aldai aireko jokuei geixo menderatzeu garaiek baino, garaiek bai bakioze ezker zerra duken, eta esan duen bezala, Aldaiek bere bertsio korina eman barko gaurkoan irazen ego. Eta egin zan xeetasuna, hemen nesken artean 18 da partidua berez, baina 17 eta 17 iritsita, bitantoko aldeagatik irabazi behar da, neskek 22 aiatzeko, eta espero dezagun, ez balin bada partida guztietan, bitan behintzat hori ikustea, ez? Xiretasun hori, seinale hona izango zen. Bai, semifinaletan ez duen aukerikoki ikusteko, aurtengo berrikuntza bada Antigoko txapelketa honek egin duna, eta polit izango da, azkenen hori gertatzen bada seinalke emozioa dagoela partiduetan, eta hori beti publikoantzako gustagarria da. Hemen ikusten ditu pilotariak epaileen agindutara, prestatzen, eta txistulariekin emango diogu hasiera goiz polit honi. Beraz, jarrituzte kartelak, eta segituan hortxe, bat txistulariak eta aurkezpenak entzungo ditugu Iñigo Vianaren eskutik. Antigoko pilota txapelketa honen 74. edizio honen finaletara. Gaur dakizu bezala 3 finala jokatuko dira. Alde batetik emakumezkoen mailako finala, gero promesen mailako finala gizonezkoetan, eta azkenik elite mailako finala baita ere gizonezkoena. Gaurkoa esan duten bezala 9. jaialdia finala, eta YouTubetik eskaintzen egiala zuzenen, jaialdi guzti bezala, eta, etxea jute zatenen ere, errepikarpena ikusteko aukera izango dezute. Antiguako pilotazaleok YouTubeko kanalen eskaintzen egia zuzenen. Estaba comentando que estamos emitiendo en directo, como todos los festivales, en el canal de YouTube de Antiguako pilotazaleok, y que, cuando llegáis a casa también podéis ver la repetición de las finales. Eta, komentatu, zozketa bat ere ingo degula, boleto bat eroste aukezu euro baten truke,
eta bueno, zozketa ingo deu promesa maila eta elite mailaren partiduaren arten. Eta zozketak dauke alde batetik, zozketa bat izango da saski bat, inurri eta ardo botilek, Euskal Sagardoaren 3 botila eta bertako produktuk. Eta gero beste zozketa izango da 100 euroko bale bat, 5 jatetxe hauetako baten gastatzeko. Alde batetik, olillos, orburu, platero, sukalde edota trikuarrin gastatzeko. ¿Vale? Comentaba que hay un sorteo por 1 euro, que podéis comprar un boleto de 1 euro en la entrada y luego pues el sorteo realizaremos entre el partido de promesas y el de élite y haremos 2 sorteos. Por una parte, un sorteo de una cesta con 3 botellas de Euskal Sagardo a 3 botellas y también bueno, pues, de productos de aquí. Y luego el segundo sorteo serán 100 euros, un vale de 100 euros para gastar en uno de estos 5 restaurantes. Por una parte, Olillos, Orburu, Platero, Sukalde o en el restaurante Trikuarri. ¿Vale? Eta bueno, hau esan da, ja bai oain bai finalak jokatuko ditugu, emakumezkoen finala, hemen dauzkegu protagonistak, alde batetik epaileak aurkeztuko izkizuet, gaur gure arten dauzkegun epaileek, Gipuzkoako epaien elkartetik etorritako 2 epaile esperimentatu biak ere, alde batetik aurreko epaile lanetan arituko dana, Mikel Arroyo, txalo bero bat beretzako. Eta atzeko epaile lanetan arituko dana berriz, Mikel Txoperena, beste txalo bero bat beretzat. Eta emakumezkoen final hau jokatuko duten 2 pilotariak, hau ditugu alde batetik Gorriz arituko dana, Gasteiztarra bera, Zaramaga klubekoa, 19 urte ditu, bera da Leire Garai. Eta urdinez arituko dana berriz, Dimakoa, Lea Ibarra klubekoa, 22 urte ditu, bera da Amaia Aldai. Txalo bero bat beretzat ere bai. Eta azkenik esan, bueno, partidua irabazteko, 2 tantuko diferentzikin irabazi behar da duela, 18 dara partidua, 17 eginezkero, 19 egin beharko dute, 18 eginezko 20 eta horrela 22ko topearekin, aurtengo nobedade bada. Comentaba que si tienen que ganar con una diferencia de 2 tantos, si hacen el partido es a 18 tantos, si hacen 17 iguales tendrá que hacer a 19, si hacen 18 iguales a 20 y así con un tope de 22 tantos, ¿vale? Esa es la novedad que hemos metido desde la organización este año. O sea que aurrera ba, aurrera neskak. Entzun dituzue aurkezpena, entzun ditugu, eta txapa urdin atera da, beraz, Amaia Aldai dango dio hasiera pilota partidari. Eta beno, azken tragoxka, epaia marrazten nondik atera behar duten, Arroyo eta Txoperena epaileak, ia partida guztia batera egin dituzte, beste batzuetan Murgamendiara zere egon da. Eta beno, Leire pilota eskuan, eman dio Amaia Aldairi, irribarre bat, bien artekoa, eta hasiko da partida. Amaia Aldairen eskutu. Gado, ezkerreratuz, eutxi Leirek. Atera Aldai. Vamos, paso. Aire da etorri da. Gasoko jokoan, atzera jogatzen. Entuziak botez. Pelote handi dute. Beratzeko tanto ederra. Moztu. Irekin, Amaiak. Paso. Amaiak aukera inakoa eta... Azteko, behotzeko tantu ederra. Hasiera una eman diote 2 pilotariek, egia esan pozgarria, bien atletikan nerviok eta ondoko datu dituztela, eta lehenengo tanto egia esan oso ondo jokatu bien atletik, eta amaiera ona dejada ditxokoan, bikain egina. Bado Amaia Aldai sakera. Sake bizia. Gerrez paso gaitu.
Airea joteko aukera zuen hor, aldaik. Itxi. Kanpora. Kanpora. Bai, Ez dakit, ez dut zen lauterdiko marratik pasako azken pelotaka hori. Aire sartzea erabaki du, Araik. Bai, ikusten egia Amaia, hasiera honetan lasai, ez? Azkenen botera, jarri da, ikusi. Bai, azkenen, esan laike emakumezko pelotaren artean favoritoetakoa dela edozein txapelketetan, parte hartzen duen edozein txapelketetan. Sake ona. Eta tanta. Sake osona, atera dituen sake guztia gaina ezkerreratuz. Bai, eta ni uste aurreko sakean ondoren ere pelota aukerako eduki du, aira joateko aukera ere bazuen, botera jartzera bat du, eta ni uste bere taktika izaten ari dela hasiera honetan behintzat partidua agortzea. Amaia Aldai, 3 eta huts, momentuz sake guztiak berak egin ditu. Berriro ezkerrera, eutxi Leire. Aire da bain bai, goleaz. Altua, Leirek iriki, zabaletik. Eta sotabanuz, atzeratu. Amaia, hortxe Leirek aukera, eskubiz. Iztu, horret askorekin, Aldai, denbora eman, Leirek Antxo, altura eta denbora emanaz. Goleaz. Ja, Leire, ezkerrez. Ederra. Oso ona. Ikaina, garaiek jogatu tantoa, lehenik eta behin aire ez mugitu alde batetik bestera, gehien kostatzen zaiuna hori da, ez? Normalean esaten duguna, gehiago jogatu beharko lukela airea, askotan botera gehitxo jartzen dela, kasu honetan. Eta, hasiera honetan behintzat aire asko sartzen, eta asmatzen egia esan. Eta Amaiera bikaina. Hortxe daka bere ezkerrean, ez? Azkenen botere hori, tantoa bukatzeko, ez? Bai, alaxe da. Bada, Leire, uste dut zailo pelota, ez du aldatu. Bai, 3. zenbakiun pelotarekin ari dira, eta esan ez duna, gustukoa du. Amaia Aldai, atzera. Ja, Leire, eskubiz ondo. Bai, irekin. Aurreratu Amaia, gantxoa. Bikaina. Zagian Leirek, paretarekin edo ez, pixkat behartu beharko luke Amaia. Bai, nik uste bere intentzio hori zela, zabaletikan hormaltzea, baina ezin izan du pareta bilatu eta Aldaik edarki aprobetxatu, bi pausa aurrera egin eta ezker gantxo bikaina jo du. Sandebor lehenengo bitantuak ez dala aurrera jo, baina hain Amaia bai erasokor aireko jokoarekin. Bai, biak ere oso agresibo eta erasokor jogatzen, bai. Sake hau eramatekoa. Bai. 5-1, baina alare azpitikan eta ezkerrera botatzen. Azkenen Amaia sakeakin erakusten du, ez? Sakatzailea dela. Intentzioakin ateatzen dula, ez? Bai. Beste sake bat, 5-1. Bai, hitz egiteagatik, sake erdira. Ea ezkerrez, atzera. Leire, atzetik aurrera, ongi. Pelote ban, Leire aurrera egin nahi, baina ezin. Ea eskubiz bain, atzera. Baina aire, eutxi. Amaia, pareta. Ederra. Partidu hasi da oso nahi ikusten, Ander? Bai. Biak gustatzen ari zaizkit. Egia esan Aldai nagusitzen ari da, ikusten da golpez gehiago dela. Eginago dagoela ere bai, 3 urteko diferentzia dago eta notatzen da pixka bat, ez? Aldaiko 22 urte ditu, Garaiek berriz 19, eta ikusten da eginago dagoela eta tanto alutzatzen bada, nagusi egiten dela pilotean. Lehenengo etenaldia, Leire Garaiek eskatua, ikusten dugu bere anaiarekin, Ander Garairekin. Amaia Aldai botillero gabe etorri da. Eta hortxe, hasiera. Nik danak egindagotzat kontatu ditut, hortxe egon da pixkat sake horrekin, ez? Bai, agian, sake hori, ni uste eramateko modukoa zela, baina egia da baita ere Garairi, hoxe kostatzen zaiola, ez? Ezkerrez kosteko postura oso naturala du, mina handia egiten du ezker zeharrez, baina, bedeko postura horretan apur bat gehiago kostatzen zaio eta Galdaiek egia da, onge bilatu dela. Altxa da Leire, Amaia ez da eseri. Trago edan du uraena. Epaiari baiezko eman. Eta sakera, 6-1.
Sakea luzea, Leirek eskubiz, paso, aurreratu, goleaz, bizi, eutxi Leirek, ea Amaia, aukera, atzera, paletarekin, denbora emango dio Gasteizko pilotariai, goleaz, eutxi, erasoan Amaia, berriz ere atzera, ezkerra ere jaso, ea Amaia, beste aukera bat, Iñaku bat, eta, zer dute? Txapa. Bai. Bai. Nik uste txaparen goiko Hemen ikusi dugu. tantoia jote duen, iruditu zait. Hemen ongi, eta hemen ikusiko dago. Ba, zagit. Ez dakit ba, Pertsona. aldaiek ere eskua burura eman ditu, txapa dela zela, eta Bai. nik uste horregatik eman duelako ezak ere txapa. Bai. Jarraitu izan bazuen, No, talantzak. Eta pilota aldatu du garaiek, laugarren Bai. pilota. laugarren pilota. Esan dugu Leire hasieran, lehenengo tanto egin duenean ondo zegoela, baina ikusten nahi geha aldai pelota honekin berak eramate duela tantoaren menpe. Bai, zerbait aldatu barra du. Eta aurreratu, bantxoa orain. Aldai berriro terrera kutsiz, atzetik aurrera, atzera, Leire defentsa lanetan, Zabaletik, bizi, eutxi Leirek, eskubiz, beste aukera bat Amaiak. Atzera, ezkerra irez, paso, Gutxi. defentsa lanetan Leire garai, eraman hori ere. Bizi, moztu, Bai. Oso tanto nago. Bien partetik, esaten ari garena ez, aldai pilotan sartzen diren nagusitu egiten da, pilotari luzeagoa da, golpez eta gehiago da, eta hor mina handi egiten dio. Egia esan defensan ongi ari da moldatzen garai, baina nagusitasuna aldairena da. bai, eta hortxe ikusi dugu, sakea arrestua eta urrengo pilotaka dan, jada kantua bere hirugarren pilotatea dute, esan dugu epaileak. Hau da, aldaik atera duen pilota hasierako pilota. Bueno, bantxora, eta tanto. Zeinen ongi jarri den pilotaren azpian eta ez du barkatu. Momentuz partida Amaia aldairen saltxan dakago. Bai, arrisko handirik hartu gabe, buruz burukoan ez dagoela bikoteka bezala arriskatu berriko urren beste, eta gauzak oso ongi egiten aldai. Bada, peridari bizkaitarra, zake bizia, paretatik aterako da, eutxi Leirek, ipareta, hortxe da Leire, paso, aukera, aurreratu eta derri. Taktikoki ederki, jokatzen Amaia aldai, eta lasai guzti zaio, Bai, egia esan duguna, erakusten ari da, ez genekien zen ibretan egon zen, ez dugula aukerak izan semifinaletan ikusteko, baina ikusten da dimarra jokoan dela. Hortxe doa, Amaia, 9-2, erdiak egin da, sake bizia, eutxi, bain botez jarri, eta Leire ezkerrez, eraman, aurreratu, boleaz, paso Leire, entzora, Iñakua txokoan, ongi Leire defentsan, Amaiaz, kapara, baina ederra zan, Bai. Gaina izan bazen tanto izango zen, Bai? pena, baina, hankako airean zituela jodu oso behartuta eta meritua garri eman bertzeio horren beste behartzeagatik. Laugarren pilota, aldatu du Leirek, bere pilota. Bai, aldai hirugarren zenbakidun pilotarekin ari da jokatzen, eta garai horrez aldiz laugarren zenbakidun pilotarekin. Eta hortxe ikusi dugu Amaia aldairi, txapara jun zaio, baina irribarre atea zaio, ez? Esanez, zeungi atea zaiten, eta gustora ikusi zaio hemen, kantxan. Bai, konfiantzarekin diar du. Bere buru saldu du hor, Bai, orain komeriak. eta, bai, Orain komeriak. 10-3, eta Leirek egia esan erasotzeko aukera gutxi izan ditu, Bai, eta hemen bazekan, ez? Eta bai, bazekan, baina ni uste hautaketara etxarra egin duela sakeakin eta buruz buruan nik uste normalean beti zabaleko marra abiatu behar dela. Txokotik txokora denbora
ematen duelako, baina Zabalera jatzea zailago delako. Txokoan ustera joan da, arro utzi du, eta buruzien pasaioa. Atera du Amaiak, 13 markadorean, Leire Sotamanoz defendi zen, Amaia, atzera, Leire botez, botera jarri da bai Amaia, atzeratu, Leire, kentxan, korrika, Ñakoa, eta Oso, ongi. atze eskumuturra. Ikain, Dimarra. Da, bigarren denbora eskatu du Leire garai, eta bai sentsazioz eta bai markagailuan dagoen diferentzia batik, esan genezake finala utxita dagoela, baina, bueno, oraindik asko gaten da. Bai, final bada, edozer gauza gertaliteke, baina egia da ez dela markagailuetik bakarrik, ez? Jokoan nire ikusten ari gara erabateko nagusitasuna izaten ari dela aldai, batez ere horregatik, ez? Golpez gehiago da eta tanto dominatu egiten du. Eta gero gauzak oso zuzen egiten ari da. Igual esan daiteke aldairen ahulezia edo ahulunea dela askotan partidu garrantzitsuenetan edo irregulartasuna erakusten duela, baina gaurkoan ematera bela benetan goi mailakoa da. Oso kontzentratu ikuste zaio, eta akatsi gabe, erasoan etorri dira akatsoiek, beraz oso nagusi. Bai, erasoa, baina gaina txapak izan direnak, Bai. Eta gainean balira tanto izango zirenak, así que asko joatzen ari da Dimako aurrelaria. Bukatu da etena, Amaia pilota botatzen, 11-3. Atera du aldai. Zake bizia, ezker paretetik atera, eutxi Leirek, aurreratu Amaia, eskuan kateatu zaio. Bai. Pena zen, gauzak oso ongi egin ditu orain ere bai. Sakea oso ona zen, ikusi du ezkerrean sartu duela, behartu duela, pilotaren azpian ere ongi sartu da, eta gero pena kateatu izana. Eta xer, ikusten da, lasai dagoela, Irribarretxu partidua kontrolpean ikusten du. Ikustezu agian horrelako akats batek psikologikoki buelta aldiola eman? Edo ziur ikustezu? Bere erreakzio ikusita ez. 4-11. Erdiko sakea, eutxa Amaia, erresto bikaina. Leire, kireki, Amaia, atzera. Erasoain dugu jada, Bizkaitarra, oso atzera, eutxi Leirek. Bai, mozketa, pelitaskoarekin, Leirek ireki, eta kanpona. Bai, nagusitasun hori gainetik kendu nahi handabil, ikusten du piloten sartzen dena nagusitik zera aldai, arriskatu barra duela, markagailuaren presioa hor dauka, eta saiatu da, baina kasu honetan gehiago Zabaleratu du. Baina saiatu barra dauka, ezin du pilotua lotzatzera joan, aldai nagusitu egiten zaiolako. 12-4. Sakea, kerreko paretetik atera, utxi, botera. Kerra irez, Leire, ireki. Aldai Zabaletik. Mozketa, eutxi, atera. Eutxi Leire. Beste aukera bat Amaiaren zat. Atzera jotzeko zindu egin eta azken momentuan tegen ongi egin duen. Teja txokoa, azkarra. Usten dugu 13-4 markadorean. Badoa, Dimako pilotaria, sakera. Gazkitik, txotxan jo, atera da, tautxu Leirek, atera. Botez, gazketik, ireki, taletik Amaia. Leire ezkerrez, ritmo aldatu nahi da, ez? Ba, elantzaiak orain ere 3-4 urruti zen, eta pixka bat aurreko tantoen komentatu duna, ezinaren lanak, ez? Eta askotan gertatzea, ez? Aurrera jun, airez, gero botez, azkenen airez defendi dituz geho, Amaiari aukero zeiozu, ez? Hor aurren, da botera agian pixka eta altura gehiago emanaz, ez? Bai. Hortxe, lan zaila.
Oleaz, eutxi leirek. Atzera, paretarekin, denbora emango dio. Baina ezin. Amabost. Sufritzen orain, Zaramaga klubeko pilotaria. Bai. Tanto, gatzi zaizkio, Antiboko txapeldun ateatzeko. Amaia aldairi. Takea, eskubiz leirek. Aurreratu, gantxoa, ederra. Oso, leheno esan dudan, apadazpa orain ere zabalera, ez da txokoan uzten hasi. Bueno, txokoan arroxe marutzizkio, denbora eman liekeolako errestatu denari ez. Txokoan errestatu du, zuzenean joan ezkero, baina behin zabaleratu da, askoz ere lan zailagoak. Gauzak oso zuzen egiten aldai. Leirek eskubiz errestatu. Amaia, zabaletik. Neakua. Eta... Ase, kanpo. Erakustaldia ematen ari da aldai. Guztiz. Orain ere garaik ezker aire hori ebitatzeko ongi zabaleratu du pilota, ongi egina, baina dejada eder batekin entzun dio. Txaloak. Merezetako txaloak. Zakea ezkerrera eta tanto. Ikaina. Hemo zortzi eta lau. Amaia aldai. Antiguako txapeldun. Emakumezkoen Baina naxer. Bai, oso nagusi, hasieratik bukaeraraino aldai eta Leire Garairen partiduari ez nioke ezer kenduko, Bera saiatu da, duen guztia eman du, aleginak egin ditu, baina ikusi da jokoan erabat nagusitu egiten zela aldai eta ezin izan du hori kontrarrestatu. Elkarrizketa egitea jungo beha eta ea ze kontatzen digun Amaiak. Hori da, oso Amaia, zorionak, ez da erresa lehenengo partidua final bat izatea, baina kontzentrazioz eta ederki etorri zea eta erakustaldia eman dezu, ez? Nik jakin dut, gatza izango zala, azken nire semifinaletako kanporak eta bertan bera itxi behar izan zen, horrek lagunduko jozten, frontoi ezagutzelaz, gauza ditutelako frontoietan jokatzea, baina nik argi eukiote gogotxo etorriko nintzela, da eman namotera eta behintzat guztera amaitu partidua. Egia esan, guztiz menpe izan dezu Leire partido guztian zehar, azkenen oizan plana eta ondo atera da, ez? Nik uste frontoi honetan aprobetxe behar dela, frontoi osan jokatzea usunean atxean neuki kontrarioa eta gero aurrean pelota errezake aprobetxaetan jakin eta gero gitxien oparitzen dena be frontoi honetan asko egiten dugu. Tanto asko indituzu eta galdutakoak graziaz, ez? Azkenen hortxe pixkat bi txapa jo dituzu erasoan, gero gantxo bat ezaizunatea, baina egia esan erasoan, ez? Izan dira galdutako horiek. Nik uste dut, azkenean nire joko hori da, erasoan jokatzea denpora guztien eta horrek ere arriskoek dekoz, denpora guztien erasoan zauzenean arriskoek dekoz txapagaz edo kanpora joategaz pelote, baina ni behintzate ohituten hauelako arriskoek hartzera eta batzutan ondo urtean dire eta bestatzutan batxartu eta kasu honetan ondo urten dire. Amaia, zorionak eta txapeldun zaitugu Antibon eta disfruta duzazu. Eskerrik asko. Hoxe izan dira Amaia aldea hien hitzak eta orain entzungo ditugu galtzailenak Leire. Leire, egunon berriro ere, nola junda partidua? Ikusi denez, ni denbora osoan defentsan, bere jokoan sartu nau, bera azkenean dana atxera botatzen hasi da. Ni defentsan dana plazerrera usten nion, eta bera hor tanta bukatzen zuen, eta
ezin izan dut hori nire jokoa egin, aurrean tantoak egin, denbora osoan bere eremuan nengoen, eta ni baino gehiago izan da, eta zorionak eman behar. Saiatu zea, ez, azkenen pixka irikitzen atzetikan, gero aire zebai defentsan, gero botera, azkenen psikologikoki ez arresa, ez? Ez, azkenean hasieratik aurreratu da, oso ondo egin du bere lana, ondo jokatu dit, eta ni saiatu naizen arren, ezin izan diot aurrean aurre egin, denbora osoan atxan nengoen, eta pena bat ez, baino hala izan da, eta berru hurrengoan. Leire, animo eta ondo junda dira. Bale, eskerrik asko. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, 100% eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Lanza ondo! Ondo! Hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Oi! Euskara, bihotzetik Espainetara. Bigarren irabazleari, lehenengo bat eta gero besteari, eta bain
Bueno, bigarren partidua, bigarren finala hasi aurretik, eskerrak eman behar ditu taberna hauei, jaialdi guztiak taberna hauetan ikusgai ditugu eta Jose Mari, Platero, Bodegon, Danena, Abakando, Trikuarri, Antzara, Olillos, Bar Luis, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zariga. Eskerrik asko guztiei, emanaldi hau ematea gatik. Eta, bigarren finala, promesa mailakoa, espektazio handia altxaduna ez, Zubizarreta eta Landa, Amiano eta Belokiren aurka. Amiano eta Beloki bikote oso indartsua, Zubizarreta artista aurren eta langilea, eta Landak ebai potzailea ez. Ezkenen, partida eder bat ikusteko dana dakagu, ez? Bai, guztia ditugu, egia esan, bi bikote eder, oso konpentsatu, final horrekoetan ikusi denena zertarako gai duen, berkatu, eta bueno, esaten ari nintzena, ez? Final horrekoetan ere erakutsi zutela bikotea zertarako gai diren, gorriak, bi jotzailea ondiren aurka jogatu behar zuten, Peñalber eta Irribarriaren aurka. Kasu horretan nagusitza lortu zuten batez ere Landak osongi hautxiziolako haien pilotakadei, eta gero Zubizarreta aurrean ikusi delako txapelketako partida guztietan orain arte beste aurrelaria baino koxika bat goratxoago dagoela. Aurreko joku horretan kasik ez du pilotari galtzen, oso serio jogatzen du eta aukera duen bakoitzean asmatzen ari da. Jokoan dago, Lapke klubeko pilotaria, eta urdinek kasuan aldiz, final horrekoetan esan daiteke joaren bitartez irabazi zutela, urtebete zaharragoak dira, hori ere edade hauetan notatzen da askotan, eta ikusiko dugu nervioak eta zemuzko behatzen dituzten lau pilotariak ere, eta egia esan finala ikusteko irrikaz eta gogoz. Bai, urte bat zarragoa bikote urdina, hau da, Beñat eta Unax, urrengo denboraldian, hendik juvenil mailan jogatzeko adina izango dute. Seguruena ez dutela asko jogatuko juvenil mailan, baina, adina Beñipein badakate aur jogatzeko. Eta, azkenen, partida parekatua, eta, Beñat Zubizarretak esandako hitzak entzungo ditugu oantxe bertan. Partida hasi aurretik, ehatze komentatzen Atauneko gazteak. Egunon Beñat, hemen Antigoko finalean gaude, ze sentsazioekin zatoz? Egunon bai, oengoz guztua ez, holako final bat jokatzeko aukera egin, oengoz oso guztua bai. Nola pasatzu gaua, tentsioa nervioa nola zauden? Ez, normal ez, beti bezala, oengoz bate nervioso, gero nervio puntua garriko ze, baina ez, oengoz ondo. Nola ikustezu partidua, pixka taktikoki, bestia jotzaileak, nola ikustezu? Oso zai ez, haik eakutsi be torneon zehar ikera herri ematea gela pelotai, eta ni gehien bat aurrea ematen partidua alein duko naiz, eta bertzen mozkutean bai. Eskerrik asko Beñat, eta zorte hon. Eskerrik asko. Hortxe entzun ditugu Zubizarretaren hitzak, eta oso lasai zegoen, eta hortxe, hemen basatuko ditugu datuak, Beñat Zubizarreta, Ataunekoa, 17 urte, 2005 garren urtean jaioa, Lapke taldekoa eta hau da aurrelaria. Unax Landa, Oiartzunekoa, Gipuzkoarra, 17 urte, 2005 garren urtean ere jaiotakoa, Oiarpe taldekoa eta atzelaria. Bikote urdina berriz, nahi Amiano bigarrena, Irunekoa, 17 urte, baino 2004 garren urtekoa, Aurrera Tolosa taldekoa eta aurrelaria. Bere atzelaria berriz, Eneko Beloki, Andoainekoa, 17 urte, 2004koa hau bere, eta bere herriko taldean dago, Gazteleku taldekoa baita, atzelari indartsua. Eta mentxe datuak errepasatuta,
egia esan, elkarrezketa egin diogunean lehen, hain dela minutu batzu Zubizarrari, uste zaio plaza dizuna gala, eta ez dago bat ere tentsionatua esan du. Bueno, ondo pasadet hau, eta agian partida hasi baino lehen tentsio pixkat edo izango, baina bestela oso mutil lasaia, hain gazte izan da, final asko jokatu ditu eta, Bai, azkenean txiki-txikitatik, destakatu izan duen pelotaria, txiki-txikitatik finalen inguruan ibilitean pelotaria, eta, horrelako pelotaria ja askotan ohituta izan dira, aficionatu mailako kategoria honetara, finala jogatzeaz, eta ni uste Beñaten kasu hori dela, esan duena. Eki Irribarriarekin eta batera txikitatik finalen inguruan ibili dira, eta seguru nago bere tximeletak izango dituela barnean, baina ziur aski behin txapa gota eta lehen sakea egiten duen momentutik aurrera, kontzentratuko da erabat partiduan, eta bere bertsiorik gorena ikusteko aukera izango loritzek gaur ere. Eta bikote gorrian, esan dezun bezala, lehenengo egunean galdun zuten, Irribarria eta Peñalberren aurka. Nik propio dudak nezkan Unax landa ea frontoi honetan nola arituko zen, eta egia esan beste bi partiduak, bigarren partidua multzoan eta gero finalarrekoa, partidu ederra jokatua, eta frontoiari berez, bere kualidadentzat ez da oso frontoi ona esan dezagunez, baina ongi moldatzen da, ez? Pelotari da bihartzuarra, egia esan lehenengo egunean ez zuen, bere mailatik urruti bilitzen, baina batez ere nik ez nuke esango frontoiagatik, baizik eta nervioengatik, eskuetatik aski ibiltzetik zetorren, demoraldi luze xamarra geldik eginda, eta lehenengo egunean ez zuen bere nibelik eman. Baina batez ere oso nervioso, oso tensionatuta ikuste genuelako, eta egun horretan bere gauza diren bezala, partidu kaskarra egin zuen. Hortik aurrera, gainantzako partiduetan, esan oso maila ona egin du, final aurrekoetan ere meritu handiko lana egin zuen, Eki Irribarriak eta Peñalberrek asko bortzetu duten, lan asko egin arazi duten, bai errebote zuluan eta baita aire defentsorak orduan, eta egia esan bikainen atzutuela. Eta ikusita zer dien Amiano eta Beloki, agian landarentzat lan hori Irribarria eta Peñalberren egunean bezalakoa bihar du edo egia esan sentsazio behaz, bi partidu gehiago jokatu dazka debut hortatik, azkenen bere lehen eguna zen Antiguon, txapelketa barruan, baina azkenen Amiano eta Beloki txapelketa guztian zehar egia esan Amundarain eta Garziaren aurka Amianok aurrean pilota asko ere bukatu zuen, baina esan genezake bikote hau partiduak atzean, irabazten dituela. Bere jokoa batez ere hortan basatu dute, pelota oso gutxi galdu, serio jokatu eta erreboteko zuloa bidetzen saiatu dira. Baina, esan duguna, landa final horrekoetan hori jasotetik dator, ongi irabaztea lortu zuten, horrek konfiantza eman izango dio, eta badakigu Zubizarretak aurren aukeraren bat zuten badu, ez dela barkatzeko. Hortaz, pilota final horren gakoa, nik uste atzean egon nitekela, ea zein nagusitzen den, zein atzeregin nagusitzen den, Beloki nagusitzen badako, Amianok egin atzerak arratuko dudako jokoa eta landa bota dezaketelako, baina landak apur bat bizkarra erakustea luztun badio Belokiri, Zubizarretak aukera izango ditu tanto aukatzeko. Gainera hori, azkenean Amiano eta Belokik asko kargatzen dute aurrean, baina bestalde aurrelari oso zaila dagate Zubizarreta. Azkenean Amiano horre aurrean ez du sartu nahiko, ez? Nire uste Amianok taktikoak erakurketa egiten pilotek ezkarra da, eta nire uste aukera honez badu ez duela aurrean txartuko. Nire uste lehenik eta bainatzea bere asmoa izango dela atzak arratzea, landari pilotak zailtzea, eta aukera duenean dudik gabe honek ere tantoa amaitzen ongi daki, ezkerbolea eta baizabal eta baitxoa oso ongi dominatzen du, eta gainera erasoa joatu barra duke. Baina, urrutitik eta aritu gabe, bestela Zubizarretak kontraerasoan tanto ingo dugu. Aurreko urtean lau pilotari hauek beraien etxetik edo hemen frontoian bertan ikusi zituzten finalak,
lehenengo urtea da lau pilotarientzat, eta hemen dazkago promesetako finalean. Eta beno, txistularia ditugu, eta aurkezpenak entzungo ditugu. Zubizarreta, Landa, Amiano, Beloki eta epaileak kantxara datoz eta. Txapelduna, emakumezkoen mailan izan da txapelduna. Beraz, oain ja, bigarren finala promesan mailakoa, hemen dauzkegu ikusten zuen bezala ja lau protagonistak. Eta aurkeztu ingo izkizuet, gorri zaituko dienak aurrelaria Ataundarra, Lapke klubekoa, 17 urte ditu, bera da Beñat Zubizarreta, txalo bero bat. Bere atzelaria gorriz baitare, Oiartzundik dator, Oiarpe klubekoa, 17 urte ditu, bera da Unax Landa. Urdin ezaituko dienak berriz, aurrelaria Irundik dator, Aurrera Tolosa klubekoa da, 17 urte ditu, bera da Unai Amiano, txalo bero bat berekako. Eta urdinez baitare atzelaria, Andoaindik dator, Gazteleku klubekoa, 17 urte ditu, bera da Eneko Beloki, txalo bero bat berekak. Eta hemen ere berezitasun bezala, antolakuntzak berezitasun bezala jarri duena, bi tantuz irabazi beharko dula irabazleak, 21 eginezkero, 23 izango da partidua, 22 eginezkero, 24, eta 25eko topearekin. Como comentaba aquí también, como novedad este año, pues la pareja ganadora tendrá que ganar por 2 tantos. Si hacen 21 iguales, será a 23, si hacen 22 iguales a 24 y con un tope de 25 tantos, ¿vale? Hau horrela izan da, animo mutilek, zorte hon nahi eta disfrutatu. Bueno, hortxe lau pilotaren aurkezpenak, epaileenak ere, eta hoxe, bain buruta zait, ze xehetasuna, azkenen hegoaldeko Euskal Lurralde guztiak hemen izan ditugu, ez? Azkenen emakumeen partiduan Bizkaiako Amaialdai, Leire Garai Arabakoa, promesetan lau pilotariak Gipuzkoarrak, eta nagusien mailan danak nafarrak. Beraz, azkenen hegoaldeko Euskal Lurralde guztietako errepresentateak izan ditugu. Iparraldeko bagarrik faltuz ezkigu. Hoi da, iparraldeko. Ea atorren urtean izten dira. Bai. Bueno, zenbarren pilotate haute, ze zemakidun pilota? Iru zemakidun pilota. Iru zemakidun pilota. Eta Zubizarretak emango dio hasiera bigarren final honi. Koleaz Amiano. Baina, moztu. Amiano atera da. Zarretak, atzelariari utzi. Kontixerdian jo. Eutxu Beloki, gerrez. Landa zabaletik. Beloki ezkerrez horri dara. Ongi zabaleratu. Usarrera, no? Amiano, sartuko da Beñat. Naintzoa. Eraman. Hortxeaneko. Bizi. Botez Unax gora. Bat eta huts, urdinak egin dute lehenengo tantu hau, eta pilota aldatuko dute. Lau zenbak edun pilota usteet, bai, lau zenbak edun pilota, aterako dute Amianok eta Belokik. Iruneko aurrelaria sakera. Zuzarretak, erantzun, eskubiz. Landa ezkerrez, eutxi. Amian aurreratu, baina atzelariari utzi. Bizi. Ezkerra idez, eutxi Unaxek. Amiano ezkerrez, kantxardian. Atzera. Eraman Landak. Amiano. Niankua. Otxedaz Beñat.
Beloki. Zarreta, eman. Ea Unax. Ongi. Beloki. Zerkada osona. Landak. Eta para. Ies egindakoa. Eta hortxe Gorrien bigarren tantoa. Eta bi tanto, pilota ezberdinekin. Urdinek atera dutena, frontisetik pixka salia gehiago ez. Eta gorriena pixka lurretikan ez. Bai. Hala ere pilota bezala hau seko gairitu zait. Eta hala ere biak ere pilota hots ederra dutenak. Eta hemengo pilota zaleak asko apreziatzen duri, pilotaren hotsa. Egia esan asko jantzen du, espetako lau, beti izateguna, telebistaz osoan ikuste da, baina bertatikan pelota, eskupilota ikustea berezia da, batez ere horregatik, pilotaren hotxagatik. Eta egia esan bi pilotak hots ederra dute. Egia esan bai. Amiano ezkerre, zazatzera. Reboteko zulora, sartu egin da rebotean, eta kantoa, pilota dut. Nik uste rebote aurretik jotzeko aukera bazuela, besagain hor, baina rebotatzea erabaki du eta beti hor lan zaiak. Amiano. Zakera. Etarekin, ezkerre sartu da Unax, etxe, larearik kendu, Beloki gatzera. Unax bostetik. Ireki, baina kanpora. Altzai, xemarrezia goi hartzuara. Final aurrekotan ere pixka totzaz izan, ez? Eukizitun rakatxo batzuk, hasiera? Bai, hasieran okerez banago 6 eta 3koan 5 berakatxak izan ziren. Baina hortik aurrera, partia maira arte kasiketzen bat ere galdu. Ea gaur ere horrelako zerbait ikusten dugu. Atzera Amiano, Unaxek eutxi. Eskubiz orain. Zabalera. Eta aipatzekoa da Amianoren eskuina, ezkerrea izateko oso nimen beratzen du, eskuin ezkerra. Eutxi Unaxek, ezkerretzoan kantxardian, jokaldia, bizi zabaldu eta... Osona. Agukitzen ari aurdinak. Eta, posta hau, lehenengo etenaldea, guztiz menpe izan dituze, bostantu hauetan, Amiano eta Beloki. Bai, etenaldi taktikoa esan liteke, ez direlako oraindik nekatu ere, nik uste berotu ere orantxe hasiko zirela berotzen, baina etete erabaki dute partidua, eta ea etenaldien bueltan zerbait aldatzeko gai diren bikote gorria. Lehena galtxatzen gorriak izan dira, urdinak atzetik, eta pilota berdinakin jarraitu dute, urdinak ateratako pilotarekin, horatu lehenengo tantoa, gorriek atera dutela pilota, eta bi pilota ikusi ditugula kantxan. Atera du Unaiek. Eutxi Unaxek. Beloki. Atzera, bizi. Unaxek ezkerrez, paso. Amiano, gatzelaria eutxi. Baina altura gehiago emanaz. Zeinen pelotari dotorea den Beloki, Eta ez, eutxi. Eta pixka tentsionatua ez, uste zaila Unaxeri ontxe. Bai, lehenengo partiduen ikusi genuen bezala ez, nervioso, tensioegi, aurpegiko bere keinuetan, mogutzen geldirik ezen egon, ea pare bat tanto egin eta lasatzen den motila. Gainera da. Baina, ala ere, hortxe ez, iaia geldi eman dio, ies egindakoa, eta tantoa. Bai, sortez eginako tanto izan da, baina, igual balio du, marka gaioan. Hirugarren pelota berriro, zubizarretan. Bat eta 6, lehenengo tantoa, baina zubizarretaren bigarren sakea izango partiduan. Amiano golea, zabaldu. Zubizarreta, hanketara. Eutxi Amiano. Unax ezkerrez. Atzera, Belokiri baina betorri. Ea baina. Nakua, atzera Amiano. Goi hartzorra. Paso. Beloki. Zeratu, zubizarreta, lautik goleaz. Amianoen aukera. Oso atzera, errote zuzena izango dute, baina gutxilan da. Amiano. Hortxe da bainat, Unax ere zen urruti. Atzera Beloki. Lanean landa. Eutxi, Amianok aukera berriro ere. Sokor, bigote urdina.
Unai. Pizar eta berriro ere bolea zartzen. Aukera, Keinua. Kiribizak aurra pilatu zaio. Landaren aukera. Gure atzeratu. Bolea zeneko. Pizarreta. Erdira, Eutxineko boleaz. Ea Landa, irutik. Atzeratu, eta gara ederra. Eutxi. Ez. Eutxi. Eta orain kante honetan, bai ikusi dugu Landari pixkanaka soltatzen, Bai. Hor, pilotaka onak izan ditu iru kuadrute erdian, eta esan ongi gozatu du. Eta, bueno, ikusten da pelota biziago dela, Ez dakit, zenbateren joko menize den gorri pilota dau, iruditzen zaitagian urdinentzako ez dute nobea. Alde nabaria da, hau desintuz biziago da, pilota da. Bai. Eutxi Landa. Beloki. Eso, Zizarreta gantxardian. Meano bolea txokora. Ongi bainat defentsan. Beloki. Irekin datzera. Ongi datorri baino, ongi Landa. Lautik. Rautego zulotik. Tiratu guztiz besoa. Eta Kaski eta bikoa. Amian eta Beloki. Eta berdina, ez? Eskateko dute. Esan dizuena, ez azken pelota hau biziagoa da, eta golpez gehiago da bikote horrean, nagusitu egiten da pilotoan, eta horregatik nik uste pilota hau gehiago komenizeila. Eta azkar konturatu dira horretak. Lehenengo tantoan ematezun pixka motela goezala, eta kanpora baina mianak. Pixka frontisetik salia gutxoze gala, baina atera dutenean berrize, ikusi da. Ikusten gorriek aldatu egingo dutela. Ziur nago saskian pelota motela gora egongo dela, eta nik uste Zubizarreta jokoan sartzeko pilota motela komenizeila. Eta aldatu egin dute. Pilota berria gantxara. Bata. Hau ere, soinu ederra da gana. Zubizarreta. Utsi Beloki. Landa atzera. Beloki boleaz, jaso. Zubizarreta atera da iruraino. Beloki aurreratu, gantxoa. Enean, eraman. Beloki. Bain Landa, ezkerrez, kantxardean. Bizi. Ongideneko. Una, eskozetik. Meano boleaz. Meatek jaso. Meano botez. Ezkerra iretzen az. Irekin ustat. Eskubiz. Amiano. Botera jarriko da Oiartzorra. Zeitikan. Eutxi. Amiano sartu. Zizaprutsatu. Zizarreta kontrarasoan. Ikaina. Pilota hau gorrientzako askoz ere komeniagarroa, puntuzetik salida gutxiago. Eta, bueno, Zubizarreta jokoan sartzeko aukera gehiago izaten du eta bikain moztu du, kasunetan. Esan dugu, ez? Atarikoan Amiano asko karratuko zulatzea, baina ikusten dugu konfiantzakin, ez? Aurrera eramateko jokua, ez? Bai, esan dugu, ezker airea oso ongi dominatzen du. Bai txokan bai zabalean. Eta azkenean, erabat ez joatzen badu, Zubizarretari gauzak asko erezteko dizkio, Eta horregatik, Zubizarretaren eseroso gitzak komunika jo. Landa bostetik. Amiano. Atzera. Ongi Landa, zendo, ezkerrarekin. Beloki. Unas ezkerrez. Frontixerdian jo, Amiano eskubiz. Lekuarekin da, Unas. Beloki. Zizarreta, azilariari utzi. Atzera, Beloki bolea zehartu. Ea bainat. Atzera honek ere. Beloki berriro bolea. Eraman. Nakua. Amiano. Landa botez. Ireki. Ikain. Beloki. Eutxi. Ea Landa. Kantza guztia beretzat. Horra arrisko handia du. Jokalde egiteko zaltasuna badu eta gustuko du. Amiano bizi. Nakua. Saldu. Orain komeriak. Eutxi Unasek. Atzelariari utzi. Atzetik aurrera. Dikaen. Boleaz Unas. Paso. Ea Unai. Aurreratu Landa, ezkerraire, zireki. Amiano, ongi defentsan. Ongi baino beto. Eutxi. Amiano, boleaz, zabaldu. Eutxi. Ea Unai, ezkerrez. Unai. Tanto gorra da. Berta boleaz.
Amiano, ireki. Leku gutxirekin, eutxi Unasek, bai? Barruan. Justu, baina bai. Atera Amiano, ezkerrez berriro ere Unas. Amiano eskubiz jarri da gantxarrian. Badu lekua. Eskuin boleaz, bai. Amiano, berriro ere atzera, ezkerrez zabengoan. Atzelariare utzi, atzetik aurrera, Bizti, gutxi. Ongi defentsan Unas. Lanerako dago bikote urreina. Beste aukera bat Amiano, baina kuerta. Oso, ona. Atzera jotzeko keinua, baina hemen ikusiko dugu, hain errepikapenean. Ze ongi egin duen. Garra. Bai, eta esan duguna leheno, zeinen ongi dominatzen duen eskuin esku hori nahiz eta ezkerra izan. Bai. Ez da... Bai, potentzia eta dan emate jo ez, azkenen... Bai, esku gozoa da, altura eskuinez eta ongi bilatzen du. Txokora moztu behar duenen direkzionakin normalean pareta bilatzen du, eta kasu honetan erakutsiko dejada ere egiten badakiela. 8 eta lau, eta okerrez balimanago urdinak eskatute. Hemen lasai egon, 18 jartzen du, baina ez, 22 da partidua. Eta hoxe, 21 bat tera iristen balima dira, bitanteko aldeagatik irabazi beharko dute garaiek noski, 25era aiatu arte. Ea lehenengo aldiz ikusten dugun, ez, Asier? Edizio honetan, horre... Bai, edizio honetako berrikuntza da, baina, bueno, horrendik estrenatu ez dena. 8 eta lau. Urdinak beraien pilota, ez, atera dute? Bai, gorriek lehenik eta baina atera duten pilota hori, hirugarrena, desentez biziagoa. Atzera Amiano. Landak, paso. Amiano, aukerako pelota. Botera, atzera, ezkerra ere zena, xeutxi. Beloki. Eutxi hori ere. Baina Amiano. Pareta, erra. Eta Amiano ere badaki atzelariari pilota onak utzi behar dizkiola, ez? Horre aurrelari batek aurrelari batentzat ere hori asko egiten du, ez? Atzelariari konfiantza eman, ez? Bai, batez ere bikotearentzako. Aurrelari jakin egin baluzin pelota sartu, zein utzi, ez du balio txarra bakarrik ustea, onak ere bai, konfiantza hartzeko, berak ere gozatzeko, eta gero garrantzitsuena dena, behin atzelaria dominatzen duenean, eta atzelariak benetan eskertzen duena, behin berak lan zekin egin eta dominatzen duenean aurrelaria bukatzea, ez? Jaleo, bale. Eta, hori, esaten eginena, ez? Pelota ederra utzi dio, baina belokirik gora juntzaio. Ederki, sartu zaio eskuan. Hala dute, gorriek ateratako bigarren pilota, bat zenbaki duna. Eutxi Amiano. Landa bostetik. Ezkerregatu. Eutxi enekok. Nakua. Naiernez egon. Ezkerrez. Jokaldiak nahi pixkat ireki ez, nahizu, baina gainera etorri zaio pixkat ez. Nik uste zalantza egin duela, iriki, atzera jo, eta azkenen ez bat ez beste. Baina, bueno, garbi zegoen pilotori atzera jotzeko eta lanean segitzeko pilota zela. Eta berriro ere hirugarren pilota kantxara. 10 eta 5. Zatea zabalera. Badulekua. Unasek. Amiano. Guztatu baino, guzti atera zaio eskutik, boleaz, hortze dira biak, eta oztopo. Biak eritxi dira eramateko moduan, baina elkar traba egin dut eta azkenen ez batek ez besteak. Eta Amian oso bizi, pilotan ezker errez bultzatzen, ezker boleaz ere min egiten, eta pilota oso ongi mugitzen ari da. Irundar gaztea. 11 eta 5. Zake barriro zabalera. Ongi Unai. Belokik eskatu, lauterretik. Luzatu. Landa ezkerrez, ongi. Ea Beloki. Zareta atzelarian utzi. Beloki atzetik aurrea. Ea Unai, seitik. Pelote egon behar dute. Nuzi zaret ez, atzelarian utzi dio. Amiano.
geldian ere, ez? Pixka gainera etorri zaio pilota eta... Ba, besaga egotzen saiatu da, eta, bueno, ez du eskuan ongi sartu. Nik uste beharrik ere ez duela, hor pilota horretan sartzeko, Beloki oso zuzen jokatzen ari da, pilota asko arrimatzen, eta bueno, urruti xamarretan sartu, eta kasu honetan ez du ongi eskuan sartu. 6 eta 11. Eta Beñatek, eutxi, eta ireki gaina Mianok. Landa, lanzaiak eta gora. Bai, erdilo harrapatu du, konturatu hartzen, batgarren zenbaki duen pilota zegoela kantxan, apur bat motelagoa, eta bueno, berandu ibili da, labur geratu zaio, eta gero komeriak. Da lantzekin asko ez, egiten ari da Unax, eta azkenen metro horiek ere zaiatia ez, egiteko. Eta hau bai gora, ezakit partida eten beharko luketen, bai, ona atoz. Bai, erabaki hona, azkeneko bi pilotakak bera galduak izan dira. Misteriorik handirik gabeko pilotakadak. Eta bikote gorrian, klabetako bat, txapelketa guztian zehar, izan da Beñatzu Bizarretak egindako tantuak, eta partida honetan bakarra daka, orain egina. Ez ditu galdurik, Landak bi egindako eta 5 galdutako dazka. Amianok 6 egindako eta 2 galdutako, eta Belokik 2 egindako eta galdutako bat. Bikote urdina ere partidaren pisua eramaten, eta akats gutxirekin. Bai, Zubizarretak tantu bakarra egina du, baina bueno, aukera handirik ere ez duzan egia esan, bikote urdinari delako nagusitzen. Partidaren atarikoan pixka bat komentatu duguna, ez? Partidaren gakoa azkenean atzean egon litekela, urdina dominatzen bat zuten, Landari agian lana pilatuko ditzaiola, oraingoz hori gertatzen ari da, eta bueno, bikote gorriaren intereserako zerbait aldatu barra dute. Bizkarra gehiago erakutsi behar du Landa Belokiri, eta horrela Zubizarretari aukera getorko zazko. Beste tanto da jokoan, Beloki gozatzeko pilota, Landa aurreratu, ezkerra irez jaso, Amiano, bizi, botera Unax, gainera etorri eta tantoa. Bai, Landa oso deseroso, ez daki, kantxan aira joan, botera geratu, ez da errezta, esan pilotonerekin mina handia egiten ari da hemen erroboteko zuloan, nik uste pixka bat saiatu berko lukela berak ere botera gehiago jotzen eta dominatzen, zer azkenen aire sartzen da, pelota eramaten du, baina berriro aukera kompletu duzten du. Amiano, atzela ere utzi, ezkerrez. Unax baina aurrera tengo da, ezkerra irez ezin, eta hau psikologikoki ez, azkenean ongi eramaten ari dira, pelotak, ez? Bai, baina pixka bat, apur bat bere honetik atera eta ikusten dut, azkeneko lau pelota hauek bera galdu ditu. Ezin izango dugu aurre errezta denik, orain ohituta gaude aireko defentsan utxegin ezkio akats bezala hartzea, horren dela urte batzuk egindakotzat hartuko genituen pilotaka asko. Baina, bila orain oso pilota zaila eraman du. Bai, Amiano Eskubiz. Badu lekua, hor, ea botez apur bat domini hori kentzeko. Bizarreta sartuko da jokuan, Amiano hori eskura eman. Amiano osoki. Soatzera. Eta... Iritsiko da. Bai. Bizi, zabaldu. Zabia duran dator pilota. Eutxi, Unax. Amiano. Gerrairez, ezin. Ni egia esan, Landak eramaten ez dituen pilota hauek, egindakotzat, ematen nahi naiz beste, azkenen ez dituzke galdutakotzat eman. Garbi dago, azkenean orain txokoa pilota oso zail bat eraman du, orain beste hau zabalera, airez, movimenduan, garbi dago zabala, pilota zaila direla. Horreteko zulotik, hartu du pilota frontusean, atzera unai oso bizi doa, eutxioan bai. Amiano Eskubiz. Horregatu Unax, eraman, Beloki. Honek atzera, errote zuzenean zijoa, baina ezkerra irez eraman. Amiano, bipareta, Beñate. Eraman. Haze pilota eraman duen. Amiano, keinu, Belokiri pixka motiatu, ez ugozatu, elki Beñatek, beste bipareta bat. Ordo aukera. Eta Oso esan du.
Haze bipareta eraman duna, Amiano jo duen lehenengo bipareta, pasatako pilota zen. Bai, eta txapelketa guztian zehar azpimarratzea egin naiz, aurrelariunen hankak ikaragarri bizkorra dira, bainatenak, defentsa handia du, beti oso orne, eta aukera txikien etortzen zaionean, berak amaitzen dut tantoa. Esan, bigarren egindakoa, eta ezerkentzeko ez, bainaten partidari gaur ere. Eta pilota berria gantxan, Asier, bi zemaki pilota. Bai, ikusiko dugu, zer moduzko pelota. Beraz, pilota guztiak atera dituzte. Eta 3 pilota, behintzat gorriek atera eta lehenengo ez? Hori da, bai. Zubizarreta. Eskubizueloki, gora! Bai, pilota hau aurrekoa baino bizixiagoa da, bata baino biziagoa, baina esango nuke urdinek ateratzen duena baina motelxeagoa, tartekoa. 9:16, tarte ederra dakate, baina oraindik 22ko asko falta da. Zubizarreta. Eta garbi dago, gorriek 22 intenta baino ez dute txiko. Txapara joan zaio. Zubizarreta galdutako lehen pilotaka da. Eta zoruna 3 zemakion pilota atea gautela, bai? Bai. Hortxe nahi zuten takadatxoa gorriek, bitanto egin dituzte. Berriro urdinen pilota kantxan. Errobotera, ezin. Bizartzi eta 9. Nagusi ditugu urdinak. Eta Amiano gaztea. Sakera. Paletarekin. Gotezuna, esgora. Eramateko pilota. Bai, adutako desente azkenerako unesek. Eta Amiano ari da, partidaren dinamika bere interesetara eramaten. Eta hortxe, ongi... Sakearekin asko arriskatzen ari da, Bosterriko marrau behin eta berriro bilatzen, hortik hasten du dominioa, landak erreboteko zulo batik ezin kendu, eta gero pilota oso errez luzatzen, dena eskugozoa da, ezker eskubi altura songe bilatzen du, ematen du ordu asko sartu dituela Antiguako frontoi honetan, eta landak dominio hori ezin du gainetik kendu, nahiko egiten ari da, aireko defentsan, baina eraba nagusitzen urdinak. Amiano, 19:9. Iloki Beñatek. Bueno, anketara Beñati, Iloki, 3, batzutik aurrea, bizi. Unaxek, jaso. Amiano, esku bizkarriko da. Oso atzera, eskuin boleaz. Ez, fin. 20, eta 9. Ez menpe dute Unaxelan da. Eta urdinak partidaren gidari. Eta hoxe, badakite nola atera partiduak hemen Antiguoko pilotalekuan. Eta txapela, bikantoetara dakate. Amiano, atzera. Tanda, ezin... Desesperazioaren lanak. Beñatek animoak ematen. Hortxe, izketan, Amiano eta Beloki. Zaloak, nahi Amiano entzat eta lau protagonistentzat. Sakea, Eutxunasek. Nahi, ateratu. Eutxunasek boleaz. Atera, ezkerra ere zorengoan. Azela ere, pilota ederra utzi. Paletik zabalera, barruan da, eta hemen bukatu da partida. 22, eta Beloki. Unai Amiano eta Eneko Beloki promesa mailan Antiguoko txapeldun dugu Asier. Bai, eta bueno, merezitako txapela. Bueno, esan diteke bere interesetara eman dutela partidua, erreboteko zulo eta mina handia egin dute. Eta bueno, hor saskian pilota bat aurkitu dute, bizi xamarra edo apurtxo bat beste baina bizioa zena, eta pilota horrekin
mina handia egin dute, landak ezin izan duelako domini hori gainetik kendu. Beno, hementxe biharren partidua ikusita, elkarrizketen bilagoaz, eta bideotxo batekin utziko zaitu zegoen. Amianorekin gaude, zorionak, Antiguoko txapeldun eta partido gaur bai oso nahi da, ez? Bai, eskerri asko, ez da gutxi txabelketa irabazten, eta partido onare bai, así que gusta bai. Lehenengo urtea jokatzen hemen, lehenengo finala, lehenengo txapela honai. Bai, txabelketa goitik gogokin jokatzea eta ilusio egin bai, eta ondo atea dana, eta... Final aurrekotan, sentsazio honekin bukatu zenun, gaur ere partida guztiz menpe izan dezue una xilanda horratzean, eta beste unetan esan diguzu ez, taktika hori zala, eta gaur horrela irabazi dezu ez? Bai, partio guztietan ondo joan dugu taktika hau, eta ligian partio erdinen genuen eta irabazi, eta nik uste hola jarraitu bertzala, aldik eta hoben hain da, eta ondo atea bai. Enekorekin ikusi zaitugu bikote oson bat eta komunikazio aldetik oso ondo eramate zeatela, ez? Bai, ondo ematea eta bin artean oso ondo ulertu geha eta hori importantea bai. Honai, zorionak eta disfrutatu txapelanta. Bai, eskerri asko. Bueno, bideoa eta segituan Eneko Belokirekin izango geha. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eguna eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Lanza ondo! Onda! Hori! Lehen aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Eneko, zorionak, lehenengo urtea hemen Antiguoko txapelketa jokatzen eta txapela buruan. Bai, esker asko. Ikusten ilusio egiteu, txikitan ikuste etortzen izan nagoen irabaztia, pentsako zo. Aurreko urtean hemen egon zinean finalak ikusten, etxetikak ikusten, nola zan? Aurreko urtean, zeagatikan, kornerosagatik, etxetikan. Nire partidu guzti ikusita. Eta oain txapelakin, ze sentsazio, Unaiekin bikote oso boteretsua, ez? Izan zeate, eta konta eguzu pixka nola izan da Antiguoko bizipen hau. Bai, hasieran beldurra egin ez. Bakoitzak burun konfiatin behar, baina gero ikusunen Unaiek asko laguntzezula eta partiduk oso fluido juteziala, pixana konfiantza hartu eta ne ustez txapelketa oso nahiko sendo bukatu dugula eta oso guztua. Konta eguzu pixka nola izan zen, deia Antiguoko txapelketa jokatu behar dezula, eta aste hauek ez, oain txapelakin hemen. Ni banegin Antiguo gertutzen izala, eta ia esan banegin gutxi jokatzen zuela, eta orduan pentsatzen honi izala sartu lehenko, baina Andoni nenterra horrek esan ziten, da ikarri guztua, pentsako zen bezala. Eta, Unaiekin bigote boteretsua, eta hemen ikusi dugu, Unaiek ondo selekzionatu ditula pelotak, zuri gozatzeko pilotak utzi dizkizula, eta eskuinka da eta ezkerka da onak eman dituzu hemen, ez? Bai, ondoak inoiz sartu noiz ez, bolea sartzen mina iteu, keinu iteu nene
engainatuz nik mina itetela uste eta nire ustez bikote hona indaula. Taktikoki bai partidak ongi prestatuak, ez? Azkenen bikote boteretsu batek egin behar duena egiten hemen Antigon, Bueno, etortzen janen biloak esaten, hon. Gaur beti bezala, ez? Ta hola jokatu eta ondo. Hoxe esan, ez? Gaur beti bezala, ez? Hori esan ez? Hoxe, bai. Bueno, Neko, zorionak eta disfrutatu. Eskerrik asko.
Ahí hay luz para pelotar y tal, o sea que se dice. Ahí habrá que... Egunon berriro ere, ja, azkeneko partidarako pilotak probatzen ari dira nagusien mailako lau protagonistak. Josu Igoa eta Antxon Apetetxa gorriz izango ditugu. Eta Urdinez, Zaingero de la Fuente eta Josu Irurita. Bi bikote 5, akatsik gabekuak, eta Asier esan genezake edizio honetan pasa diren bi atzelaririk hoberena direla, ez? Irurita eta Apetetxa. Bai, esan diteke, beste gainontzeko atzelaritatik koska bat gorago daudela erakutsi dutela. Esan behar da, esperientzi gehiago ere badutela, Iruritaren azkeneko urte izango da antiguo txapelketan, 24 urte dituelako ja, eta Antxon Apetetxa ere egindako pelotaria, frontoientarako kualitate izugarri ditena, nire askotan Jon Erason gogoratzen hau, frontoientarako pelotari benetan egokia. Antxon bera ere bi txapel dazka, hemen antigoko pilotalekoan, lehenengoa Promesetan Julen Egigurenekin irabazitakoa, bigarrena Jorge Fernandezekin, eta datuak ikusiko ditugu lau protagonistenak, bikote gorriarekin hasiko gea, hementxe Josu Igoa, Etxarri Aranazeko aurrelaria, 20 urte, 2002 urtean jaioa, eta Iruñako hoberena taldekoa, hau aurrelaria, Antxon Apetetxa, Goizuetarra, 21 urte, 2001 urtean jaioa, Igoa baino urte bete zarragoa, Goizuetako umore ona taldekoa, atzelaria, dugu Antxon Apetetxa, bikote Urdina berriz, Aingeru de la Fuente, Eguikoa, Nafarra, 20 urte, 2002 urtean jaioa, Irurtzun taldekoa, eta Josu Irurita lantzekoa, 24 urte, guztietan zarrena, 1997 urtean jaio zen, hau ere, hoberena taldekoa, eta atzelaria. Lehengoan Josu Iruritari entrevista, elkarrizketa egiterako garaian, behintzat, galduz geho, txapela hoberena taldeko batentzat behintzat izango da, ez? Behintzat, talde gisa, Irurita galduz geho, pozioko zen, eta Igoaren kasuan berdin, ez? Bai, azkenean, ez behar ez da, klubu bereko bi pilotari iztea finalera, eta txalotzekoa eta zoriontzekoa benetan, hoberenako kluba. Lehen ere pelotariai handiak irten dako dira, klubu horretatik lan asko egiten dute, eta gaurkoan batak irabazi alabesteak, garaio bat izango dute benetan, eta besteak finalista ez dela gutxi bez. Igoa Apetetxa bikotea, Gramni txapelketan, bakezue Gramni txapelketa, federazioen arteko garrantzitsuena, ez? Hortxe izate ditugu Gipuzkoako selekzioa, Nafarra, Bizkaitarra, Arabatarra, eta Errioxakoa eta Iparraldekoa. Eta 22 urteko azpikoen mailan, Josu Igoa eta Antxon Apetetxa ateraziren txapeldun. Eta, bikote, frontoi handian ere kontuan eukitzeko bikotea, eta urdinak ere, ez, azkenean, bai Antiguon eta bai bikote eta bai frontoi handi batean, bi bikote hauek latza dira, ez, Asier? Bai, azkenean, lauak ere oso pilotari direlako, ez, eta edozin pilotarako urtara goldatzeko gaitasuna dutelako, eta apur bat esan duzuna. Frontoi luzean ere asko jogatzen duten bikoteak, baina esan liteke frontoi honetan ematen duela gorrintzat egina dagoela propos, ez? Eta gorriak ni uste koska bat gorago egiten dutela, frontoi honetan bereziki,
dituzten karakteristikunatik. Justo gure ondoan, gure ondoan hasier dago Nafarroako Federatzioko lehendakaria, presidentea, eta pozik egongo da, ez? Azkenean hemen lau Nafar, Antiboko bezalako txapelketa batean ikusteko, ez? Bai, eta bueno, esan liteke azkeneko urteetan Gipuzkoarrak izan direla profesional mailan ere txapel gehienak eraman dituztenak, Altuna, Irribarria, Jakak, eta apur bat azken bi urte hauetan aldaketa datorrena, ez? Orain Laso du txapela, Ezkurdiare hor dabil, eta Zabaleta ere bai, eta bueno, pixka bat lehengo nagusitasun hori berriz ere orekatzen ari da. Bueno, lau pilotariak prest iteko, eta, bueno, bi elkarrizketa entzungo ditugu Antxon Apezitxarenak eta Aingeru de la Fronterenak. Jon, egunon, Antiboko finalean, goiz iritsita, zemuz doaz tentsioa, nervioa, nola dago gauza? Egunon, ongi. Ni nahiko lasaian itzala uste dut, eta logota dena ongi indu, eta aldagelatan pixo dizketan, beste pilotarekin, eta ongi, momentuz ongi. Zerkatu zinean finalean, nola izan dira egun hauek? Lasaiak, ez? Semifinalatan Josu Igoak, priston partida jogatu zuen, eta gero, ez azkenen ikusi ginen beste partidua, eta beste oso ongi jogatu zuten, eta gaur nahiko lan egiten dira. Entrenamendu bat edo indezu, etorri zen Antibora, edo? Pixot eskupin ditu gontzean, goizutan bertan, eta hemen, ja urte batzu banoa, eta ez dut entrenamendu hondik inberri, baina, gaur partidu bat ikenduan, denan beharra egiko duta, irabazteko. Atzelari bezala, Iruritaren boterea, nola ikustezu partidua? Zaila, azkenen, Iruritak askotan zeiten dizo ez, rebotera edozein lekutatik taula sartzen dizo, eta alturak oso ongi bidatzen jo, purritu ongi jendo, aireare oso nadokio, eta nik uste, atzelariko bena bera dela, zain nuke hemen, eta beste frontoiatan hobenatakoa bera da, baina, iruditzen zit, gu kongi jokatzen baldin badu kontraikia badula, semifinalen mino geixo jotzen duan eskuinak inbaintza, zerti, nik eskuinakin ez baldin badu geixo jotzen rebotetik ezin atere zibiliko naiz, eta, behintzat, aste arte mino komodo xo ibiltzen izan. Eskerrik asko, eta zorte hon. Eskerrik asko. Gero, egunon, Antiboko finala, nola pasa zu gaua, nola izan diagun hauek? Nahiko lasai pasa ditut. Herriko festak ziren, baina nahiko lasai ibili naiz, Herriko festa, baina Antiboko finala, orduan zaintzen, ez? Festa gutxi. Baina, guztua gaitu ez etxen. Final aurrekotan, sentsazio honekin gatu zinean, nola iristezea gaur? Gogokin, jolasteko gogokin, eta lehenkoan nahiko ongi jolastu ginen, pareja ona egin ginen Josu eta biok, eta guztat, dortzen naiz. Osatu ez du bikote oso kompleto bat, akats gutxi diteguna, baina bestia oso akats gutxi, nola joan daiteke partidua? Printzipio oso gorra, eta, partidu hauek kristo mina indugu atzen, eta gaur igual aurren baitare inbarko dugu mina. Mentalizatu azatoz, partia gorra izango la? Bai.
Aingeru, zorte hon da, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, eguneko eguna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatuta segi. Eutxi, bai! Bultza, beka! Ixo, hemen nerea gaitza. Lanza ondo! Bultza! Hori! Venga, Brea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Promesa mailan eta neska txapelduna ere bai. Beraz, oain ja elite mailako finala jokatuko da. Hemen dozkezue lau protagonistak prest. Eliteko final hau jokatzeko, eta aurkeztu ingo izkizuet azkar. Alde batetik gorriz arituko hienak, aurrelaria Etxarri Aranazkoa, Oberena klubekoa, 20 urte ditu, bera da Josu Igoa, txalo beroa berezako. Bere atzelaria, Goiztuetarra, Umoreona klubekoa, 21 urte ditu, bera da Antxona Pezetxea. Beren aurkariak Urdinez, aurrelaria Eurugikoa, Irurtzun klubekoa, 20 urte ditu, Aingeru de la Fuente. Eta bere atzelaria Urdinez baita ere, Lantzekoa, Oberena klubekoa, 24 urte ditu, bera da Josu Irurita, txalo beroa berezak. Bueno, eta gogoratu, nobedade bezala baita ere, beste bi partidutan, beste bi finaletan izan den bezala, final hontan ere, bi tantuz irabazi beharko dutela, 21 eginezkero, 23 pasako da partida, gogoratu 22 dala printzipioz partida, beraz 21 eginezkero, 23 izango da, 22 eginezkero, 24 eta 25eko topearekin. Recordar que tendrán que ganar con un margen de 2 tantos, si hacen 21 iguales tendrá que será el partido a 23, si hacen 22 iguales a 24 y con un tope de 25 tantos. O sea que, aurrera mudiek eta disfrutatu. Ikusi eta entzun ditugu Antxona Pezetxea eta Aingeru de la Fuenteren hitzak, ze esan diguten partidu hau hasi baino lehen, minutu batzuk lehenago, eta hortxe entzun dezuek ere Antxona Pezetxea eta Josu Irurita aurkeztu dituenean Inigo Bianak, zarata esente. Ezakit, jende gehiena behaiek ekarriko zuten, edo jende azkenen zarata esente ateatzen duen jendea, ez? Txakea gorri izango da, Josu Igoa gateratakoa, eta 4 pilota zenbaki duna izango dugu kantxan. Oberena taldeko aurrelariak eman dio partidari hasiera. Eutxi Iruritak. Apezetxea. Irurita boleak. Eraman. Eztu, Aingeru jaso. Zelariari eutzi. Goiztuetarra, osatzera. Bolea Josu. Atzera. Bolea gobia. Loga. Aingeru. Apezetxea. Beste ole bat, Irurita. Ea Irurita botez. Eraman. Ireti. Aingeru. Apezetxea atzera. Botez emango dio, bosterritik. Duga gantxoa. Aingeru, defentsan ongi. Goiak libratuz. Ea Irurita bain. Gazelari aretzi. Zen Apezetxea. Irurita. Igoa bolea. Tuguzatu guztiz. Ea Antxon kantxarritik. Irutara ederra. Oso txarrera doa. Ezin. Lehenengo tantoa. Eta ederra ikusi ez. Lehen tanto pilotaka askokoa. Pilotatua esainen.
Eta, bueno, Laurak ere ongi torreko zei, partiduan ongi sartzeko. Igoa. Eta queda Valera, Eutsi Josuk. Irurita. Antxon. Eskatu dira iruritak, zutera jonteri. Eta ongi. Bezitxea. Ea irurita lauteretik. Eta da ona. Eta Fuente sartu, gantxoa. Eutxigoa. Ezkerrez, atzera. Tres Antxon, atzetik horrela juteko. Reski. Eskatu, pilota txarra zan, hain geruentzat. Iruritarentzat ere ezan guztizona, eta gora bota du. Eta pilota honekin ikusten dugu Antxon oso seguru, ez? Eta iruritari pixkat kostatzen ez zaiola, ez? Bai, azken unean ezker romara esatu zide pilotagari zaildu egin zaio eta eramatera bakarrik joan da, baina gola joan zaio. Igoa sakera. Bieta hu. Hain geru, sota mano. Zartuko da igoa, gantxoa. Era, man, hain geruk. Horregatu eta atzera. Olea, txosu. Igoa bipareta. Presta hain geru, pareta askorekin. Irurita. Igoa, ireki, hain geru. Antxon. Hengoz bizkarra erakusten, guztuetarra. Igoa berriro, jokaldia. Ea bezitxea. Apostarekin. Ongi Josu. Eskuz. Igoa sartu da berriro, Niakua. Ongi jaso. Josu, bipareta. Erra. Eta azatera Niakuan, guztatu zei dela Iguaren partida hasiera hau. Azketan Josuri hauxe eskatzen dugu, agresibidade hau, aireko joko bilatzea, badiri partidu askotan irabazteko nahi horrekin serio jokatzen duela, botera gehitxo, eta aireko jokoa osongi menderatzen duen aurrelaria da, eta iruditzait horrelako agresibidadekin jokatzen duen, bere jokoak puntua gora egiten duela, eta hasiera bikaina eman dio. Jokoan asko sartzen, erritmoa bera jartzen, gainera badaki konfiantza osoa du Apezitxarengan, badaki partidu guztian bat bi pilota bakarrik galduko ditzuela eta horrek bereri aukera ematen dio, gehiago arriskatzeko eta bikote gorri honek hori zuelarri. Eta hasiera oso nahi eman diko. Eta hasiera honetan ikusi dugu, hiru tanto hauetan, behin, peorketa guztian ez duguna ikusi ez, iruritari bizkarra erakusten, hori da. Ea irurita eskuriz. Ongi. Apezitxea. Hain geru naizun jokatu, baina. Eta hor, ongi bilatutakoa, ez? Azkenen sartu barrekoa. Bueno, agian apur bat urruti xamar, nor baino norra ari ziren atzelariak, nik uste aukera beak ere etorreko zezkola. Baina, bueno, ez dago gaizki. Bi zenbakidun pilota, kantxera. Lau zenbakiduna zan. Asko guztatu zait lauaren pilotari. Bai, egia esan bai. Irurita. Hau pilota biziago ematen du. Apurra bizia isago. Hain geru. Baina polita hori. Bai. Mazonte. Bien tartera. Bipareta. Sartu bai Josu. Hortzea beste Josu. Antxon. Eskatu irudita. Gazante sartzeko nahiak intzegon. Ongi aguzitza, sendo eguzitza dira. Irudita. Hain geru. Ireki Antxon. Dela zonte. Antzera, zabaldu, barruan da. Sendo dagoen Antxon apezitzea. Hasiera honetan. Irurita. Josu. Ezkerrez. Ingeru. Sartu. Hortzea irurita. Kontrarasoan. Paso. Kantxardian Antxon. Horrelariari jokatzen. Eraman. Peñu. Errauteko zulora da. Leku badu irurita.
Nahua oso altua. Ongeru. Atzera, errotean sartu. Eta eraman du. Eraman hori ere. Aukera Josuk, bipareta. Eta hace pilota. Eraman duen Antxon Apezitxeak. Hemen ikusiko dugu. Hace pilota gara. Hace pilota. Eraman duen Antxon. Meritu ondoko pilota eman du Goizuetarrak. Ikusten daunek. Ez dakit, Goizuetako konzejupean edo fronte txikian non, baina ordu asko sartutakoa dela. Frontoian. Eta hasiera handik, baina ezagit hasier kontua duzean, ezagit Josu Iruritak eskubian tako gehiago dakan. Ez diot, txarra eman dut. Ezagit tako gehiagi, baina eskubian behintzat ez zaio pilota hain garbi ateratzen, ez? Beste partidotan bezala. Bai, baina, bueno, beste partidotan ez duela Apezitxea aurkari izan. Apezitxea azkenean oso ongi bilatzen du altura frontixean, beti ere pilota urrun jartzen du, eta ez da erresa berari bizkarra erakustea. Eutsi du Igoak. Atzera La Fuente. Urdine berriro bere pilota atera dute. Irurita. Ezkerrez, direki, Antxon, prest, gainera etorri zaio, baldatu da, Aingeru, ez duzu gozatu, Antxon ezkerrez, Aingeru, Hilariak eskatu dio Igoari, eta honek gozatu, ongi dukita, aurrelariari kentzen. Hasiera. Kokaldia, Antxon Apezitxea, hace hasiera eman dion azez. Eta azkar batean bere gaien baina ikusten egia hemendikan. Laugarren pilota berriro kantxera, eta hasiera bikaina bikote goriak eman diona. De La Fuente, sotamano, errezko ederra. Bai hori xe. Partida hasiera zirraragarri ikusten ari gara, eta iruditzen partidu handi baten atarian gaudela. Jendea gogoz sumatzen dut. Pilotariak ere bai. Osagai guztia ditu gaurkoan handar. Apezitxea, ezkerra ere. De La Fuente. Anketara jogatu nahi Joari. Ongi moldatu da, pausoak ematen. Gozatzeko pilota Josu. Hor, txeda sotamano Antxon. De La Fuente. Atzerago. Goleaz. Ongi ere. Irurita. Tanto honetan. Gozatzen bigote urdina, baino Antxon sendo dago. Atzetik. Pilota brillo egin atatzen zaio eskutatu. Atzera Josu. Bizkarra erakusten nahi goan. Ongi Antxon. Atenatu. Atera da Josu. Ongi Apezitxea. Zelaria utzi dio Igoak. Aurreko jokaldi berdina egin nahi. Baina txapa bera joan zaio Antxoni. Apur bat gainezak hartu eta esaten dena, ez? Lengua binetan ederra izan da, horrengoan ere txerakera bera egin du, kasu honetan txapa bera joan zaio. 3-5. Bikote urdinaren pilota kantxan. Igoa sotamanoz, ongi. Irurita. Eskuinez. Hor daukera. Bizi, zuzuz bihurritu baina, bizi eman dio. Eta hain atzera, paretarekin doa, errotean sartu. Eta De La Fuentek egin duen lehenengo tantoa partida honetan. Eta animoak ematen bere buruari eta bai bere atzelariari. Bai, sartuta ikusten dira, lau pilotariak ere bai. Bueno, badakite bereiek ere bai txapelketa garrantzitsua dela, ez? Izen handiko txapelketa. Euskal Herriko zaharrenetarikoa, 74. urteurren aurtengoa. Eta enpresa profesionalak gertutik jarretzen duten txapelketa. Atera den geru. Eutsi Josu. Irurita, Erne. Eta Gadasona. Ongi luzatu. Lehenguan horrelako pilota gada Vicente eman zituen final aurrekoan. Eta hau gora. Gora. Lehen Igoari berdina pasatzaio. Orain Aingeruri. 6-4 eta pilota berdinakin. Jarraituko dute. Bigarren zenbaki duen pilotarekin. Jarraitzera bak dute. Zakea Zabalea. Erdira, hobeto esan da. Ezkerrez. Lautik.
Iruritak eskatu. Ez guztiz atzeratu, ongi Antxon, Antzura emanaz. Irurita. Antxon ezkerrez. Josu. Bai, gozatu tako pilota. Badulekua. Egen geru. Zetik aurrea. Tonek aurrea egiteko pauso egin, baina atzetik ongi ezkerrez, zabaldu. Irurita. Josu sartuko da joguan. Ez gozatu, gainean da. Eutxe geruk, atzera eta buruz gain. Inaku egiteko keinua egin du Josuk, hemen ikusiko dugu. Baina atzera bota du eta irurita buruz. Ez, hor, azkenen altxa egin du ez, pilotari. Oso egina, ez zen pilotara eza, bertu da iritsi da, lurrera bota behar izan du bere burua, baina ongi altxa du. Zazpietala. Eta meritu handiko pelota, Dela Fontek ere eman duena aurrez. Zazpietala. Eutxi iruritak. Apetitxea. Eskubiz irurita. Ezkerrera doa. Hortxe, apetitxeak gora bota duen ezkerka da. Gutxigatik, baina gora jantzeko. Graziaz jotako hau bai, ezkerka da Antxonena. Eta Urdinek ere pilota berarekin jarraitzea erabaki dute. Bai, pilota Urdinek atera dute ez? Bai, lehenik eta behin Urdinek atera dute, Gorriek berarekin jarraitu dute, eta Urdinak ere aldatzeko asmorik ez. Dela Fonte, zabalera, zake gaitzoa, Antxon, zabaletik aingeru. Zatirristatu baino, moldatu da. Ongi Antxon, aurrela ere kendu, iruritentzat, pilotaka una jotzeko aukera, eman ere. Aingeru baino, ezkerrez jarriko da, ireki. Igoa. Atzera. Antxon. Irurita. Eskatu. Ea petitxea. Atzera. Esku zongi egan jozu. Hortxe diar dute pilotean. Igoa. Antxoa. Ongi egin bere defentsan. Teiki. Gulita jarrita da. Baina aurreratu zera manoz. Jokaldia egitea junda ez. Eta nekatu ikuste zaio, Antxoni. Ez dakit, ez dut uste jokaldia egitea joan denik, baina bai, beldur ez tira dio kolpea. Eta, bueno, espero ez geroen hasira, pezetxearen partitik. Normalean txapelketan ikusi dugu partida guztian zehar pilota bakarra ala bi galduz. Gaurkoan okerezkoan nago hirugarrena izan dugu. Bai, bikote gorria aurreko egunean, final aurrekotan, bi tantu bakarrik bi utxe egite bakarrik partidu guztian zehar, eta jada bost dazkate, bost utxe egite. Eta Urdinak 6 tanto dituzte. Aingeruk egindako bat, galdutako beste bat, Iruritak galdutako bat, eta hori, Igoak 3 egindako 2 galdutako, Apetitxeak 2 egindako 3 galdutako. Gehiagitxo bikote gorrerentzat, baina horretik dira, asiat. Bai. Esan dudana, hoitu dez gauden zenbakiak, Antxonentzat, baina, bueno. Bai, erritmo handia jokatzen ari dira, eta partida hasiera, esan dudana, polita, erritmo handia jokatu, eta irutzeit onena iristeko dagoela horrendik. Eta berdina egin jarraituko dute Urdinak. Sakera ingelu. Euskigoa, ireki. Ongi Dela Fonte. Zeinen ongi defenditzen hor, Dela Fonte aingeruk, zabalean. Bote txarra, baina moldatu da. Erne da Irurita. Keinu, Antxon. Zulua. Adulekua. Gora. Bai, kantxan ibili barra izan dut honetan, txokoko Zuluak aurritzera joan da, iguaren bolea hori ongi defenditu, baina gero atzera etorri eta gehi txarrotu du pilota. Bai, pixkat ere ezker paletan sartu zaio, ez? Da
indar gehitxorekin, ez? Bai, eta Eman dio, ziren, pilotaria kantzean alde batetik eta beste da biena, eze oso dago, ez? Eta galtzeko ere aukera gehiago. Txaren pilota gara. Eraman. Iruritak. Igoa. Hau ez da txarra. Ezkerra ere, zireki. Josu. Eskuin goleaz. Keinua. Antxon. Azte pilota paletarekin. Errotean sartu. Eraman. Goleaz. Ongien gero defentsan. Ireki. Antxon. Atzera. Atzilariari pilota zaila utzi, baina moldatu da Josu. Josu ere Antxoa. Defentsan osongi urdinak. Ezkerrez Irurita. Juan Zabaletik. Igoa, Gantxoa. Ederra. Azten olako tantoa ikusi egun. Bai, Gantxo bikaina. Haze amorrazio erakutsi duena Josu, tanto amaieran. Mentxe ikusten dugu. Etxera iritsi eta lehenengo gauza egingo detena, tanto hau ikusi. Latza, Egorriak oso ongi erasoan eta defentsan urdina. Piloten azken biken sartu da eta goiti bera bikaina maitu du. Ea horrelako tanto gehiago gustu ditugu. Mandio de la Fuente Sotamanoz. Irurita, Kubiz. Ezkerreta bezitxea. Eta gozakaiz. Iruritaren oldua. Antxon. De la Fuente, atera da. Lauraño, Ireki. Igoa. Peitxi. Mirain geru. Bizitxea. Eskatu. Ezkerreratu, eta Antxon eskubiz. Bizi. Ozta baina barrun pilotaka hori. Hortxe diardute. Peloteo politia ikusten egia. De la Fuente sartu da jokuan. Igoa. Batean gatu nahi. Ipareta. Igoak ikusi. Eutxi. Ea De la Fuente. Atzera. Antxon ezkerra irez. Zabaldu. Engeru pixo eskatu, baino. Altura emana, zongi. Tartukote ez, atzelariari utzi. Atzera hone, paretarekin doa. Ez. Pareta jo. Irurita, hau bain. Eta azker, gotaka da. Gustora geratu da oran kontan Josu. Eta pixka eta amorratua ikuste denion, ez? Ez duela gozatzen eskuakin. Hori da, pixka batzuk komentatu duzuna, ez? Bizkarra ezin erakutsi, ezin guzti soldatu, oran kontan gozatu du, altura ongi bilatu du, direkzio bikaina eman dio eta tanto dera lortu. Eta bikote urdinatik zer esan, hain gero ere pilotan oso zuzen jogatzen, serio jogatzen, defentsan sendo, egia esan erasonakian gutxi xamar, baina partidu oso zuzen eta serio egiten. Gole atzerantzen diegoak, Irurita, Irutarretik, atzera, Antxon, De la Fuente. Ez guztizi hartu Antxon, eta ongi atzetik. Antxon bostetik. Fuente Sotamanoz. Eskatu dio Iruritak aurrelariari. Abai ezkerrera doala. Man. Hain geru, atzetik aurrea. Bole azkarriko da Antxon. Ongi eutxu ere. Abaterago da. Ezkerra irez. Beste pilota bat hain geru entzat. Lipareta. Ez da guztizatera. Kontraerasoan. Eta defentsan. Ez, txarra. Amarreta zazpi. Gutxigati, baina kanpora joan da. Bi tira ditu atzera. Eta hortxe bai asier eskatzen zeniona, ez? Aingeru hori pixkat erasokorra aurrean egoteko. Bipareta tira du. Baina ez aio guztiz ondo batea, ez? Ez du guztiz zabaldu eta bediz duguna. Hemen pilotari aurkaria zabaleko marratik ez duzu bateratzen. Normalean kontra enbuelta dut zuzen pilotaka da, okerrago izaten da. Beste tanto bat, jokuan. Irurita. Josu Igoa. Atzera.
Eraman du. Jokaldia. Hori da Ñakua, azkarra. Atzera jotzeko tuñu egin eta bikain bukatu ditzeko. Bigarren etenaldia eskatute Urdinak. Mentxo ikusten ari gara Igogaren jokaldia. Lanerdiak momentuz eginda. Lanerdiak eginda, partida irekia eta egia esan asko gozatzen zen partida. Lau pilotariak partidan sartuta ikusten ditut, motivazioz da goz beterik, eta lauak ere batzuk beste baina beto, baina txukun jogatzen. Egia esan holako partidua bai espero zan, ez lau pilotari hauek kantxan ikusita, laneko partida ikusiko. Bai, partida ziren esan dugu, osagai guztiak genituela partidu handi bat ikusteko. Baina, finala bada eta ez erresi daten, Laurak ere mailanen aritzea, azkenean nervioak eta tensioak egoten direlako. Baina, egia esan, gustatzen ari zaiz partida ziren. Eta kuriosona da, pilota berdinakin, ez? Jarraitzen dutela Urdinek. Ez dakit agian noain tanto egiterakoan aldatuko duten, ze inertzia... Ez dirudi, Urdinek agian aldatu dezakete, baina esan pilota ederra da, hotxe ederra, aproposa pilota honetako eta gusturari da horrekin. Baina gorri ikuste zaie agian pixkat hobeto, ez, pilota honeken. Apetutxea. Lurita. Ego atzelariari utzi. Pilota gauzona. Apetutxeak emandakoa. Ongi. Antxon. Daka Luritak. Ezkerreratu. Atera da hortik Antxon. Hain geru. Horrela egiteko intentzioz, baina zetik ongi. Atzelari eutzi hain geru. Atera. Baina eskuinboleaz. La Fuente. Lekuarekin da Antxon. Ies egin dio. Eutzi de La Fuente. Eraman. Irurita. Eskuinboleaz. Iritsi da. Hain geru. Ongi. Erizte egin du. Irurita. Edera. Eskuinboleaz. Sendo Antxon. Beste bat. Eskuinboleaz. Zein segurtasun transmititzen dira, Badiru diaztula galdu behar. Beste bat, miru. Hala, egin dugu. Askotak galdutzen dira, egin dakoan. Eusko egin. Hau, ala izatea. Defentsa eta konfiantza handia du. Baina ezin izan du azken goleak dago. Egia esan genezake, gehien behartu dioten tantoa ez, hau izan dela. Bai. Eta Urdinak horretarako gai dira, Irurita eskuin bizia du, Dela Fuentek ere oso urun jartzen du pilota. Eta horretarako gaitasuna badu, bikote Urdinak. Irurita, eta sona. Boti golea, zeutxi Antxonek. Dela Fuente. Bi kontra bateko egiten, orain. Bikote Urdina. Apur bat lehen partian ikusi duguna, Bikote Urdina atzerak erartzen. Igual ezin jokuan sartu. Eskatu Irurita, Erne. Epiketa gauzon bat. Boti goleaz. Eraman Antxo. Dela Fuente. Hauzaia. Ua. Ere bai. Ai! Gainera etorri zaio. Boteaz dio oso santu egin eta... Horietan Erneago hon bar da, apur bat ikuste zen. Pirilka zegoen pilota zela, bote txarra egingo zuela. Azken momentuan barroa egin du eta horretan errezena, Ñakua atzera jo beharren eta txapazpila joan ziren. Eta tanto garrantzitsua zen hori, Bai. 12-8, lau tantoko aldea, orain bostekoa. Eta partiduak eta finalak horrelako utxek askotan kondenatzen dituzte. Bai. Era nagusi ziren tantoa, utxe egitea, orain saketik, eta berriro aldea markagailuan. Zotamanoz, ez du beldurrik geru. Ezkerrez, eta latza. Rotetik, utxi, boti goleaz. Ea Josu. Eskatu Zotamanoz jotzeko Iruritak, Antxon ere eskatu du. Zotamanoz Irurita.
Jokaldia, txokoan. Boakeño, Apetitxea. 76-tik. Atera du. Ea ingeru. Atera. Eta man Antxon. Ipareta, hau atera da, baino ez abiadura handian. Eta ongi Josu. Apetitxea. Irurita. Hautxe dira bi atzelariak. Eskatu dio. Iruritak. Ezkerre. Ea ingeru. Josu Oleaz. Ponte, Igoa, Zabala libre duela, eta kanto, eta ingeru mina hartu duela ematen du. Bai, ezker berman hor golpetxo hartu, eta bertan geratu da, eta Josu bikain aprobetxatu duzula. Bai. Ez du bi urrutu zen, ez du bi adizpentsatu bez, hor ikusten du, bertan geratu da, eta bikain aprobetxatu du. Irudi bat bezala, gestu txar bat. Ba, nik uste kolpea bakarrik izan dela, ez dut uste. Azkar baten etorri da, ez ezaka hola minaren keinu handirik. Beraz, ongi dagoela esan genezake. 18 eta gorrik eskatu dute etenaldia. Bai, gorrik eskatu dute etenaldia, eta apur bat pixka komentatu guna leheno. 11-8koan hortxe ziren, utxegite hori etorri da ingeruren partetik, eta haren beste bitantorekin berrire zulo ireki dute, bikote gorriak. Gaitasuna badute, bikote horreinak partio honi buelta emateko, biak pilotari luzeagoak direlako, eta bezetxeri atakalarrian jartzeko gai direlako, baina, ja da, opariak egiteko aukera, nik uste bukatu zegela. Igoa sakera. Artu dute etenaldia, eta atera dute. Atera du Josu. Josu kerrestatu ere. Ireki. Aingeru, kerrestatu, baina aldatu da. Ekutxea, jokalde egin aia, hortxe bai, oina gizera junitzaia Aingeruri. Boleaz, Josu. Ea, pilota gozatzeko, ederra da. Eskuin bolea, zango du. Ikai. Erasoan, Josu. Ioa. Eutxi eta ez da jo guztiz ondo atera, ez? Kortez egin dago izan da, baina, bueno. Teketak abiztean ditu bi horrelariak, azken hori... Altxa eramatea jonda, ez? Altzera jotzea, baina, barrura egin dio, ez du gozatu, eta tantoa. Aurreko ere zaio ondo atea eskutik, ez? Eta biharren hau... Kortez egin dagoa, eta baina egin beharra zuketen tanto hau, bestela markagai baina da alde handia izango zen. Ea orain, pelota nik uste aldatu beharko luketela, probatu, beste zerbait, baina ez dirudi, horretarako intentzio dutenik. Bigarren pelota honekin jarretzi basmo dute. 9-4. Eutxi, Josu, ezkertxota manoz, Irurita Zabaletik. Eta Gaderra, bolea Sancho, Dela Fuente, aukera. Aukera, paletean jo, Antxon, botez, Iruritak eskatu. Bai, pilota Gadalatza. Erreboten jo, Antxon. Erraz ematen du gainera, baino ez. Antxon. Eta gero ezker paletean sartu. Antxon apetxea jogatutako partida latza. Antxere publizitatea erori da. Ez que eroriz da egin, berak endu apur bat hor jodu, hor sartu Antxonek. Eta bakizu, desesperazioaren keinuak. Herriko sakea, eutxi Josu. Gantxoa, baso du Aingeruk, aukera Igoak, Irurita Boleaz. Igo aurreratu, ez du gozatu, Aingeruk, paso. Ipareta, eskatu, Antxoni eman. Igoa, atzelari lanetan. Eutxi, aldatu dira gorriak. Moztu, Antxonek eutxi. Ea Dela Fuente. Inakoa gainean, da Josu. Bera kontra erasoan, eraman. Apetitxa, eta Santunasia ikusten ari geha. Gainean da.
Atzera, eskuin bolea zirurita. Eskatu Antxone. Taleti Zabalera. Era, bana bere. Ioa, ireki, bizi. Ongi da Fonte. Gonzalo. Fonte, oso ongi defentsan. Antopolita doa. Ongi Antxon, sendo, eskuiz. Atzera irurita. Antxon. Ea Josu. Zerrez. Antxon. Beste bat daka iruritak. Hau gobea da. Aukera etorri lioke, bai. Ela Fonte. Ireki. Erne da ego. Ea la Fonte. Igoa sartu eta... Oztopo egin diola esaten dio epaiari, baina... Bai, apur bat egin dio, bai. Oso nekatuta ikusten dut aingeru. Ez dakit horregatik edo zergatik, baina... Bai, apur bat... Molestatu Josu, bai. Ez da kendu, pelota jo du eta bertan geratu da. Baina, bueno. Nekatu ikusten zaila aingeruri. Bai, oso betea, ez dakit atxeena ez duten eskatu behar. Bai, ontxe. Bete aldia du. Ea, bueno. Gorria fresko, eh? Bai, gorria fresko. Nekea egiko dute noski, baina aurpegi behintzat. Apetzitxa eseri da, igoa zutik, bantxe dator, eserlekura. Ez da eseriko. Baina hortxe ikuste dugu aingeru. Arnasa berreskuratu nahian. Eta, bueno, 5 tantoko aldea. Oraindik partida gauz, hasieran ikusi dugu ez, azkenen gorriak oso ondo hasi dela, baina pixkanaka irurita ere partidan sartzen junda, eskubia ere hobeto jotzen eta ea aingeru ez, errekuperatzen duen. Bai, aingeru azkeneko tanta hauetan atzera asko kargatzen eta bueno, ez dago gazki ez, taktika hori eltze azkenean 5 tanto azkitu doaz eta bueno, baina itxutu gabe, ongi dago atzera kargatzea, baina bueno, nire uste aukera etortzen behak ere baduela gaitasuna, gutxi arriskatzen ari da gaurkoan eta gehiago arriskatu beharko du partidari buelta eman nahi badio. Hortxe edo aukerakoa. Atzera, abetzea, eskuin boleaz. De la Fuente. Beste bole bat. Bai, barruan da. Atzetik aurrera. Eskuin zota bana. Frontuzian jarri da Antxonek. Jokaldia txokoan, eutxean gero. Josu, barkatu. Iruritak atzera. Orain etorri lekioke aukera. Han Antxonek. Ea zer. Eskuin boleaz. Bai. Gozatzeko pilotak, iruritak, atzera. Eskuin boleaz. Sartu du abere. Ezkerregatu, Antxonekoen berak aukera. Eskuin boleaz iruritak. Igoa. Eutxi. Bainigoak daka aukera. Ezkerrez, ireki. Egozo txarrera eta tanto. Erra. Oso ongi Josu. Ederki, anguloak bilatzen, igoa. Eta 16 garrena. Bai, orain ere oso ongi intentzio guzti zabaldu du. Bazekien Josu pilotaleko erdik ezkerra zegoela, airez defentsona duela eta botera jokarazi dio. Azpitik, eraman du, iruritak, igoa bipaleta, eutxe, da Fuente. Ñakua, eta ederki, Josu igoa. Nintxe ikusten ari gara bipaleta, oso na. Meritu handiko pilota eraman duen geruk, eta gero, keinua antzera botatzeko. Zeinen ongi engainatu duen. 17 Igoa. Eutxi, Josu. Antxoa. De la Fuente. Ahí. Ez zapaian jo. Bote txiki.
Baina badazpada eraman hori ere. Eutxi apetitxea La Fuente. Atzera igoa. Irurita. Ongi eskuinez. Eskatu diatzelaria, baina La Fuente eman dio pilotari. Apetitxea. Atera da hortik. Irurita. Zerrean jo. Igoa, boleaz. Zekora. Zabaldu, De La Fuente. Leko txarrera, baina zeungi moldatuan, gaina erasora pasa. Zota manoz. Ezkerrera. Ireki. Iritak eskatu. Igoa boleaz. Ea De La Fuente. Atera, baina gora. Ezker paletetik gora. Itzet, hain geru gehiagitxo itxututa ote da bien atzera jotze horrekin. Egia da, bueno, iruritak eta errez uzatzen duela eta dominatzeko gaitasuna dutela. Baina behin 3-4 pilota garatzea joatako nik uste urrengoa saiatu beharko luke lauren. Airearen bila sartu, igoari deseroso egoten ez utzi bentsat, bestela abetziaren aurka partida atzean irabaztea oso zaila da. Klabetako bat espero zan, tanto gutxien galtzen zituena partida bere aldera eramango zula. Oantxe bertan, parte horretan berdindu dazkagu. Igoa eta Apetitxea 6 galdutago dituzte, De La Fuentek eta Iruritak ere beste 6, baino Apetitxeak 4 egindako dazka, Iruritak bakarra, eta Igoak 8 egindako, eta De La Fuentek 3. Hortxe dago aldea, ez? Azkenen gorriak barkatu, tanto desente egiten, eta Igoa tantoa ere bilatzen, ez? Azkenen azkenen partida xeran komentatu guna, elendatutik ikusten gogo handiz, agresibia handiekin jokatzen, eta jo eskorrela joatzen duenean koska gora egiten du. Irurita, gora! Emeretzi eta Mar. Bikote horreina apur bat etxia gertatu ikusten dut, eta pena partida haustea. Igoa sakera. Erdiko sakea da, Aingeruk, paso. Zokoratu. Kotxean jo. Gauzak ondo doatzenean, zortea ere alde. Alde izaten da, defentsako pilota bat, ongi bildua, baina txost egin du eta lanak irgara garri zalitzezko Aingeruri. 10 tantuko aldea. 20 eta 10. Igoa sakera. Ziko zakea eta 10 tantoko aldea ikaragarria bali mazan, 11koa are handiagoa eta gainera 21 kaloak atera digoa. Zota mano zain geru. Golea txokoratu. De La Fuentea gora. 22 eta 10 Josu Igoa eta Antxon Apetitxea txapeldun atera dira, nagusio mailan. Eta garaitz esaten da hasier, Antxon Apetitxeak Antiguon 3. txapela. Eta merezimendu gutzi dira irabazitakoa, gaur ere bikote bezala gaiago izan dira, hasieratik aurre hartu dute markagailua, nagusi izan dira. Hor pena, partidu erdira arte 8 eta 11, hor egon dira, burrukatu izan da partida hasiera hori, intentsitate handian jokatua, ongi jokatua, baina hor apur bat, opari batzuk egin dituzte urdinek, demora gutxian tarte irikidie eta hortik aurrera partida puskatu egin da. Asier, oain elkarrezketak egin behar dituzu, uste gainera sari bat ere eman behar dezula, ez? Oain sari banaketan. Ara esan didat eta lan horiek erreza dira. Hoxe, placer bat zure ondoan egotea, hemen final handi hauetan. Agian emozio pixka gehiago nahi genuen, baina bueno. Emozio nahi izaten dugu. Gainera aurtengo txapelketaten,
bueno, hogeita baina egin ezkero, luzatu egingo zen, bigatik irazi beharroi. Ez dugu estrenatu, edizionetan, eta bueno, ea atorren urtean estrenatzen den. Urrengorako seguru baietz. Seguru baietz. Eskerrik asko Asier eta elkarrizketak egitera goaz. Vale, oso ongi. Agur. Hirugarren txapela, lehenengoa nagusien mailan, haze palmaresa hemen Antigon, Bai, gaztetan bi aldiz irabaztea tokatu zian, eta gain handitan irabaztea ilusio egiten dit. Hirugarren aldia zen handitan jokatzen duna, eta bestetan semifinalatan gelditu behar izan duen, eta hoxe aurten irabaztea lortu du, eta hoxe, kontentu. Bueno, erditik sartu zaizkigu, baina, entzun zaizu, ikusi zaigu. Partidua, egia esan oso ondo hasi zate, hortxe iruritarie bai bizkarra erakusten, ez? Da, egia esan sendo ikusi zaizu, aire ze bai oso ongi defenditzen, sentsazio onak, ez? Bai, hasieran egia esan fresko hasi naiz, ez? Gozatuta ere ongiten nun, eta gero tanto luzatzen joan ala, biege asko kargatute atzera hasieran, eta hor pixko bete initzan, eta gero hortik aurrera kosta intzitzea, gozatzea pilota, eta irurita gehiago esan nekiarri jokatzen dut, eta gero defenditzatu gatu zigeiotan, aire ez dara, eraman mentzaten dut, eta tanto asko nik uste, sufritu da torri dela, Josuke partidu beharra jokatu du, tanto asko bukatu jo, eta horregatik irabazi du. Bai, zan klabetako batzan agian gutxien faiatzezuna iraziko zuna, baina ez da hola izan, gehien egin dituna irabazi du. Azkenen baizu eta bai Josuk tanto asko indituzue. Bai, nik zain nuke fronte honetan hemen ez galtzea oso importantea da, baina, emateare bai, ez, eta hemen jotzaile batek, reboten sartzen baldin badu pilota gatzelarik, aire ez da, defenditu indezake, baina dominatzera pasatzera zaila da, eta, naiz eta gaur ezten pixo torti gaino partidua, nik uste Josu tanto asko bugatu, aukera txiki batek dunen, arriskatu indo, asmatu indo askotan, eta, ia esan horregatik irabazi du, bai. Antxon, zorionak eta oantxe txapela buruan eukiko ez du, aseke... Bai. Segituan Josu igoarekin izango geha, beste txapelduna horrela geha. Josu, zorionak, Antiboko txapeldun esan dezakegu, eta partidu ederra jokatuta, ez? Bai, eskerrik asko. Bai. Hasieratik ongi notatu naiz, gorputzak ginta. Etxetik nahiko ordure etorren ez, frontoena sartzekoen asko lasaitu naiz, eta hasieratik gu maile eman diago, bai. Bai, ikusi zaitugu, erasokor gainera, horra aurrean ebai angulak bilatzen, eta egia esan, sentsazio onak, ez? Bai, azkenia, irurita askoa izan ematen, eta Antxon ratau zen defensan zon, orduen, banegien hasieratik urrutili sartu behar nintzela, partide nasten saietu, eta gero nakanien, katzen saietu, eta hori, etxetik ekardiaun planoi, ongi ateki gu gai. Egon da hor tramo bat, bi kontra bat indiotela Antxoni, zuri ebai ekidin dizute, hortxe nola bizi izan dezu, antxitate puntua sartu edo azkenen sartu zeanen, mina asko indezu? Azkenia lasei nago, zati Antxon responditzen naizan. Antxon kriston partidu egin da, batzetik oso ongi jamantxu, bolea eta airez de oso ongi bilia, eta gero de aurrien ez nen arrisku puntu ikusten. Azkenean gero atzien asko aizan kargatzen, eta orduen nahi da horrek utzi dit ematen pasoa eta atzeixo, eta hor zerbait launtzen saietu naiz bai. Josu, hain emango izute txapela, disfrutatu eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, basorik edaneketan irikoan dugu.
Comenzamos con la entrega de premios. Josu, gaurkoan ezin izan da, baina, bueno, nola junda partidua? Gaizki, ni hasieratik hanka asko oso motel, besoa gaizki baitat, txispari gabe, eta, bueno, kostatu zait asko partiduan sartzea, eta, bueno, uste dut, haiek oso ongi egon dira partia guztian, eta gu gaizki, eta, erraz irabazi gute, eta, bueno, zorion dut, eta, horrengo da. Gaur, ezagit, eskubiakin hortxe ikusi zaitugu ezin bestetan bezala eman, ezagit tako gehiago zenekan edo zer zan? Ez, tako berdinak, baina esan dizuna, hankak oso pisu handarekin notatzen dutu. Besoat baita ez joan azkar eta txispai gabe eta horrela zaila da. Bera dominatu digute tantu guztietan, eta bueno. Pena handia txapelketa uste dut nahiko egin dugulako, baina bueno, hurrengoan izan barko da. Bueno, animo, Josu. Eta orain, Camino Aguirre saria. Txapelketan behar, dodoreziak portatu pelota emango diogu. Eta antolakuntzaren ustez, dodoreziaz portatu den pilotaria, Eneko Beloki. Txalo bero bat beretzako. Mikel Huerta, Antiguako pilotazaleok elkarteko ideak emango dio saria. Como comentaba, este premio es para el pelotari más elegante del campeonato. Él es Eneko Beloki y Mikel Huerta es la persona que está entregando el premio. El premio Camino Aguirre. Ondoren, Kotisal trofeoa. Promesen mailan, final egunean, nabarmendu den pilotariari ematen zaio premio. Gure ustez, bueno, antolakuntzaren ustez, Unai Amianorentzat da sari hau. Miguel Zelarainen eskutik jasoko du trofeoa. Como comentaba, este trofeo es para el más diferenciado de la final Promesas, Unai Amiano. Txalo bero bat, Unai Amianorentzat. Ondorengo saria, Antzara Tabernaren saria. Kasu honetan, nagusien mailan final egunean nabarmendu den pilotariari. Eta antolakuntzaren ustez, Antxon Apezetxea izan da finalean nagusien mailan nabarmendu den pilotaria. Ángel Nieto, Antiguako pilotazaleoken eskutik jasoko du saria. Pelotari diferenciado en la final élite. Bueno, eta orain, Construcciones Moyuaren oparia. Finaleko Gipuzkoarrik onenari. Kasu honetan, Unai Amianorentzat ere saria. Gipuzkoarrik onenari. Gorka Natxiondo, Construcciones Moyuaren nagusiaren eskutik jasoko du. Al mejor pelotari guipuzcoano de la final. El regalo de Construcciones Moyua. Bueno, eta azkeneko saria, trofeo eta txapelekin hasi aurretik. Bueno, hiru adituz osaturiko epaimaiak Antonio Maiz oroimenezko saria norentzat behar duen erabakitzeko zintzo egin dute pilotari bakoitzaren puntuak eta euren erabakiz. Etorkizunik handiena ikusten zaion pilotariari emango diogu saria, eta kasu honetan Josu Igoa da etorkizunik handiena ikusten zaion pilotaria. Beretzako Ameriketatik ekarritako trofeoa eta 300 euroko dirusaria izango da. Agustin Soriano izango da bera saria ematen. Pelotari con mayor proyección, Josu Igoa. Trofeo traído desde América y 300 euros para Josu Igoa. Un fuerte aplauso para él. Bueno, eta orain ja bai finalistak, trofeoak eta txapelak.
nesketan, nesken mailan, emakumezkoen mailan, azpitxapelduna, Leire Garai. Txalo bero bat berezako. Javi Rico, Antiguako pilotazaleok elkarteko kideak emango dio trofeoa, como decía Leire Garay, subcampeona del torneo femenino. Javi Rico es el responsable de entregar el trofeo. Eta txapelduna emakumezkoen mailan, Amaia Aldai. Goizane Álvarez, Gipuzkoako kiroletako buruak, emango dio saria, trofeoa eta txapela. Txalo bero bat, Amaia Aldai. Bueno, eta orain promesa mailan azpitxapeldunak emango diegu entxe bertan trofeoa. Izan dira Beñat Zubizarreta eta Unax Landa. Txalo bero bat berezako, beraientzako. Asier Arteaga eta Agustin Soriano izango dira trofeoak ematen arituko direnak. Txapelketa bikaina egin dute, bi pilotari hauek. Mi esker, txalo bero bat, beraientzako. Bueno, eta orain promesa mailan txapeldunak, Unai Amiano eta Eneko Beloki izan dira. Txalo bero bat, beraientzako. Maria Jesus Idoeta, Donostiko zinegozia eta Jesus Mari Rubio, Antiguako pilotazaleko lehendakaria dira trofeoa eta txapelak ematen dabiltzanak. Txalo bero beraientzako. Bueno, eta elite maila gehatzen zaigu trofeoak banatzeko. Elite mailan azpitxapeldunak Aingeru de la Fuente eta Josu Irurita izan dira. Txalo bero bat beraientzako. Antiguako pilotazaleok elkarteko Juan Carlos Sáenz de Urturi eta Ángel Nietok emango diete garaikurra. Gogoratu elite mailan azpitxapeldunak Aingeru de la Fuente eta Josu Irurita. Primeran, mil esker. Eta elite mailan txapeldun geratu diren bi pelotariak. Etor daitezela mesedez, Josu Igoa eta Antxon Apezetxea. Donostiako zinegoziaen Nekane Arzaius eta Antiguako pilotazaleokeko lehendakaria Jesus Mari Rubio dira garaikurra eta txapela ematen ari direnak. Merezitako garaikurra eta txapela, izugarrizko txapelketa egin ondoren, gogoratu Josu Igoa eta Antxon Apezetxea gaurko elite mailako txapeldunak. Bueno, eta orain mesedez etorri zaitezte danak erdira eta guazen argazki bat ateratzea. Eta beste guztiei, eskerrik asko, abuztu guztian zehar, gure txapelketa jarraitu dezutene, bai frontoian, edo YouTubeen eta hurrengo urtean 75. edizioa daukagu, beraz, hemen espero zaituztegu. Como comentaba, muchas gracias a todos por haber estado semana tras semana aquí, siguiendo el campeonato, tanto por YouTube o también en el frontón. Felicidades a todos los pelotaris, zorionak pelotari guzti, eta orain danak hemen ateako dugu argazkia, pelotari mesedez, pelotari guztik etorri, baita ere saria banatzen egon zaretenak. Bueno, amaitu da Antiguako 74. edizioa. Emakumetan
Amaia Aldai atera da banaka txapeldun. Promesetan Unai Amiano eta Eneko Beloki izan ditu txapela buruan jarri dutenak. Eta nagusien mailan Josu Igoa eta Antxon Apez Etxea atera dira txapeldun. Beno, onera iritsi dira aurtengo lanak. Eskerrik asko hemen YouTubetik ikusten egon ziaten jende guztiari, bai zuzenean, bai gero, eta hortxe, egia esan plazer bat izan da. Eskerrik asko ere hemen antolakuntzan dagoen jendeari, kamera atzean dagoen jendeari bai lan handia egiten du eta eskerrik asko, hurrengo urtean edizio garrantzitsua, 75. edizioa, beraz, hurrengo urtera arte, abuztuan hemen izango era. Hurren arte!